hartzen zaizula zuzarelako irudia. Eske Matildakin nola nerek letrak zien baita ere, ez nun sentitzen etzala nere gauza, osea, nik Matilda nerea sentitzen nun, osea, nik idatzitako zerbait zan, orduan, nik uste zuganetik beste guztira, bai da hola ezberdintasunez, azkenen boskide ginen, hor, bakoitzak, eske oso gazte ginen, eske, guain pentsatzen zu ez, bakoitzak batzekin zitez, ez, osea, pixkanaka joinen ikasten, aldan modun, eta gero kontuatzen zea, Matildakin adibidez, nik garbi neuzken gauza batzuk ez nitula nahi, eta horiek ez nituen errepikatu, edo argi neuzkenak olain bardie, ez, eta guain suertea dauket, nik aukeratzen dela dana, horrek suposatzen donakin baita, osea ez dala dana... Politxa. Ez da dana politxe, keba. Baina gustatzen zait, bai, momentu, osea, nik gustatzen ere naturala izan dela. Bai. Osea, eta jazta, eta edadekin bat juntzaitela, eta, bai, modu natural baten indet disko hau. Bai, beste esango dugu diskoa mendagukagola. Bai, disko hau. Askotan, emakume musikari asko kaipatu idate, eta bada zerbait asko entzuten dudana, dela, pasatzen direnean bakarlari izatera, bai sentitzen dutela, beraien aurpegia askotan produktu bezala jartzen dela lehen lerroan. Hau da, beraiek direla azkenean irudia, komunikazioa beraiek eraman behar dutela, sare sozialen divulgazioa ere dena beraien esku geratzen da, eta azkenean proiektuaren irudia zuzara horrek ekarri dezakien guztiarekin. Ez dakit zuk nola sentitu duzun hori? Nik komunikazio sare sozialak eta hau edanak oso gaizki amazkit. Osea, oso gaizki damazkit, osea, gaizki... Aktibo izateko. Bai, aktibo izateko, eta askotan ez delako ulertzen zer dan egin behar dana, ez? Osea, zer nahi don jendek, osea, ez nahi hor sartu, eta jendek esatizu, ez, baino hola da, ja, bueno, hola da, baino ez dut ulertzen oso ondo kontzeptu ez egin dan. Osea, nik, eski nola nien naizen hola, kostatzen zait, ba hori, nahi norbait gustatzen zait, bere musika iten dolako nahi gustatzen zaiten bezala, entzuten dut eta igual naiz gehiago, nun jotzen do, jungo naiz ikustea, gustatzen zait, ez, bai, ez? Bai. Eta igual gero jarraitzen dut sare sozialetan, baino ez zait inporta ez balin bai kontatzen egunero zerbait, edo ordun igual jartzen balin bado, hilabeten behin noiz jotzen duen hilabete hortan nahikoa dauket horrekin. Egia hori dela galtzen ari dena. Eske nik ez dut ulertzen, benetan. Eta nire, ni naiz zarrenan lau aizpagea, eta nire ezpa txikik dauzkeni baino 14 urte gutxigo. Eta behar zait, nik eman guzkizut sare soziala, eta eske ez da hoi. Zuk eman kontenidoa, esatet, eske hoi da nik ez detena nahi. Nik ez dut behar hori sentitu nahi, kontenidoa sortzearen beharra. Ja. Osea, leheno esan dizute, hau ez da nire, osea, musika ez da nire lana. Ez nahi zontaz bizi, nik badauket beste lan bat, kentzen ditena. Ordu pilo bat, osea, asten 40 ordu, gehi telebista dauketen telebista egiten dut, gehi hau, plazerragatik etienetzen zerbait dela, ez dut nahi sentitu... Bai, beste presio bat. Eta badakit jende guztik esatitela, eske oso gaizkit ez dut, eske gauzak ez diola iten, osea, gauzak ez diola iten guain. Eta, claro, igual, eske ezin bazu, o pasas por el aro, bai. Ez? O la resistencia. Eta gero tauzkezu kontzertu, bueno, nire gauza da, esan nahi dut, eske ez naiz kapaz ikusten nire bizi eguain antolatutan daun bezala, ordu, ez dakit zemat ordu ontako, de repente sartzen, ez dakit, igual da dinamika hortan ez naholako, eta... Baina balizkoa da ere ez badizu ditzen ez horretan sartzea. Eske ez dut ulertzen ez ezun zerbaitetan sartzea oso komplikatu da. Bai. Ez? Egin behar dezulako, zeatik, egin behar dezulako, ja, eske ez dut ulertzen. Ja. Orduan... Bai, eta gehiago jakinda horrek saltzen duela orain, baina baita ere egia da nik sare soziala ditut, kontsumitzen ditut eta eduki egotzen dut, baina egia da nik beti esaten dut faltan botatzen dudala zuk esaten duzuna. Ni banaiz, egia da berba da musika zalea naizelako eta musika pia gustatzen zaidalako, baina niri artista bat gustatzen baldin bazait bere musika entzungo dut. Egingo dudana izango da bere diska goitik bera entzun. Eta niri horrek balio dit eta gero ikusiko nun dituen kontzertuak. Baina egia da gaur egun saltzen duela edo eramaten dela ea sare sozialetan zer egiten duen, eta honek konbentzitzen badit entzungo dut bere musika. Bai, horregatik nik ez dut ulertzen. Eta guztiz balizkoa. Eta
eske ez dakit, ez dauket, osea, nire erantzuna beti da, eske ez dut ulertzen, zeatik inbeharra dauketen hau. Ba, ez egiten. Gero badakit, osea, nire kalterako hau egiten, baino, bueno. Bakarkako proiektuan zure kasuan askatasun handigoa sentitu duzu, zuk nahi duzuna egiteko. Ze batzutan egia da, taldetan, ukazula babes hori, jende gehiagokin ez dagoela dena zure esku, jendeak lagunduko zaituela. Bueno, nire kasuan ere, naiz da bakarlari bezala eta hor Maria Molategi jarri, osea, atzetik jendea dago. Atzetik bai. Lagunak eta musikari oso onak daude, eta nik ez nun nahi atera ez Maria Molategi eta nik iten dut dana, eta osea, hau ez da proba bat niretzako, hau da nik abesti batzuk egin ditut, eta nahi eta abesti hauek osondo gelditzea, eta inguratu naiz musikari oso honekin, Antxon Sarasua ibili da nerekin produkzio lanetan disko hau iteko, eta bakarlari berez, nik bakarrik igual ez nuketako, komunidade hori badauket musikari lagun. Autogestionatu izatea dena eta dena zure esku geratzea. Bai, hori ez dut ez da hortan peño freski dut, osea, ja gainaz hori balin bada, ez balin badaukezu, eta aparte, zeinekin konpartitu, osea, nik hau, osea, diskoa hor da, baina diskoa nonena izan da, prozesu guztie. Bai. Zerreto, ja diskoa guzunen eskutan, esaten duzu, bale, beste bat hasi behar nahi ziten, porque nik oso ondo pasatu eta huiten, ez? Ez dakit, abestik aldatzen edo gauza da sartzen, instrumentu bat probatzen, beste bat, eta ensaiok eta jendeak inotea, musikarik inotea, lagunek inotea, beste denbora ona da. Baina, askatasuna bada, eta betire Antxonek esaten zen, azkeneko hitze zurea da. Eta hori sentitzen dezu, hori talde baten igual ez da beti azkeneko hitze zurea, eta nik esaten nionez, nik zukan konfiantza dauket eta ontaz, adibidez, akordeoi bat, jode, zuk jotzezu akordeoia, nik ez dakit igual, ze arreglo ingo nioken, nik ustet igual, aukerak ematen maizkiazu, hau, eta beak esan zen, nik garbi ikusten dut, hau, zuk garbi ikusten bali mazu, hau. Ez naiz hasi behar ez azkeneko hitzen ere, ez, osea. Bai, dakinari erikasen bat. Hombre, jakin behar da, hombre, bestela. Zertara zatoz
Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Hango, jende gehiena zenetekoa zala. Eta ni gero galdezka bat eta beste eta galdezka ibili. Eta zanak gehienak jo jala zenet, jo jala zenet. Pasaiako herritik dator notizia, manifestazio bat jende luizia. Ate gorrietan zain dago polizia, 7 grebalaririk entzeko bizia. Polizia zainetan polbora daukanez, anasi da pobreen aragia janez. Langileen gorputzen kontra susko arnez, ogia nahi duten egurra emanez. Orain espaloietan argazkiak bilduz, lehengo aristokraten irira urbilduz, turisten ibilia pausake fusilduz, atzoko garrasien antxiak isilduz, soldatak merketa garesti bizitza, nola ez ukabilak borrokara hiltza, arrantzaleak grebotxak darabiltza, eta guardia zibilak arrantzan dabiltza. Informazioaren aria naiz irratian. Oinatz Aizpuru.
Egunon guzti eta ongi etorri gaurrilak 29, ekainak 29, astelena gaurkoan bai, bero gutxiago naiz eta zaparradak han eta hemen Euskal Herrian freskatu duen. Eta atzokoan hain zuzen, albiste nagusiena izan zen, eta gaur oraindik ere horri begira gauden bati ekingo diogu, Iruñeko Nabarreria kalean jasotako gertaera hori. Zaborra biltzeko kamioia, aldapan goitibera etorri eta pertsona bat hil eta 4 lagun zauritu baititu. Lehen zantzuen arabera, kamioiaren galga sistemak huts egin duela da hipotesi nagusiena. Habrá que averiguar si es un olvido del conductor o que ha fallado el freno de mano. Horien zuzen Iruñeko udaltzaingoen burua Toño Sánchezek lekuan bertan eginiko adierazpenak. Zaloa badiola egunon? Egunon oinatz eta egunon entzulo guztioi, Nabarreria kalea jendez lepo zegoen Iruñeko Alde Zaharreko kale, hau bat-batean zaborra biltzen ari ziren langileak aldapan ibilgailua utzi beirauntzi hartzera joan, eta kamioia goitik bera etorri zenean zenbait lagun aurretik eraman zituen. Kamioiaren azpian harrapatuta geratu da hildako emakume gaztea. Nafarroako Gobernuaren Osasun Departamentuaren aburuz, 38 eta 30 urteko bi emakume Nafarroako Unibertsitate ospitalean daude, ziuan politraumatismoarekin, eta beste emakume bat ere ospitalean dago. Nabarreria kalean jaiegunetan eta ordu horretan jende asko egoten da, eta harrotasunaren eguneko mobilizazioak zirela eta oraindik eta jende gehiago zegoen. Ikusiko dugu bilakar hori zer nolakoa den ospitalean daudenen egoera batipat, eta ondoren ikerketak zer ekartzen duen udaltzaingoak hartu baitu bere gain. Bain zuzen LGTBIQ+ harrotasunaren eguneko mobilizazioak izan ziren atzoko beste protagonistetako bat, Euskal Herriko herri eta hirietan, 1979ko Stonewalleko mobilizazioak, 1979ko Tuterako koordinadora feministak antolaturiko manifestazioa eta Francis urte hartan bertan Espainiako poliziak errenterian hildako transformista disidentea ekarri dituzte besteak beste gogora. Harrotasuna borroka, aldarrikapena eta espazioen okupazioa izan zen eta izaten jarraitzen du. Antikapitalista, antifaskista eta transfeminista da. Klasez, araindiko borroka antolatu baten alde. Eta nazioartean Venezuelara begira jarraitzen dugu, hango hildakoen zerrenda geroz eta handiagoa baita. Gobernuak zabaldutako azken zifren aburuz, Lurrikaran hildakoak 1.450 dira jadanik, eta gehiago izango dira ziurrenik. Jorge Rodríguez, Venezuelako parlamentuko presidenteak eman ditu azken datuak. La cifra de fallecidos llega a 1.450 personas. 3.150 personas se han reportado heridas en los hospitales de La Guaira y en los hospitales de los 7 estados donde hubo algún tipo de afectación. 12.721 personas damnificadas. Azaldu duenez, 774 eraikin daude kaltetuta edo kolapsatuta, 189 erabateko kalteak izan dituzte, eta 585 partzialak. Eta aipatu genizuen pasaden astean, Alazene Solabarri eta Euskal Jatorrikoa zela hildakoetako bat, edota Maria del Coro Barriolaren bila ere ari zirela, oraindik azken honen gorpua ez dute topatu edo ez dakite non dagoen. Eta beste pertsona bat ere, Jon Sustatxe, 69 urteko ingeniari bilbotarra da atzokoan hilik topaturikoa Venezuelan. Gorpua La Guaira estatuan kolapsaturiko eraikin baten hondakinen artean aurkitu dute. Bere familiak herritarren laguntza eskatu du zenbait egunez ura aurkitzen saiatzeko eta etengabeko kontaktua izan dute erakundeekin. Sustatxa eraitsitako eraikinean zegoen, Venezuelako kostalde astindu eta kalte handiak eragin dituzten lurrikarak izan zirenean. Eta Estatu Batuetako eta Israelgo buruzagia gerra krimenengatik epaitzeko eskatu du Mojtaba Jamenei, Ali Jameneiren semeak Irango goi liderrak. Azken orduetan Washingtonek eta Teheranek erasoak egin dizkiote elkarri, bien bitartean Hormuzeko itsasartea da bi aldeen arteko diferentziarik handiena. Bain zuzen, azken orduetan Irango 3 hiri erasotu ditu Washingtonek eta Teheranek Bahreinen eta Kuwaiten Ameriketako Estatu Batuak dituen baseak erasotu ditu. Irango atzerri ministroak pasaden ekainaren 17 sinatutako memoranduma betetzeko exigitu dio Trumpi eta Libanoko operazio militarra geldiarazteko.
Euskal Herria zuzenean jaialdia izan da asteburuan dakizuen ez, 30. urte horrena eta amaitu ekaintzak eztanda eginda amaitu behar izan dute, nahi baino lehen xiago luze jodu euri jasak eta festivalak ezin izan du aurrera jarraitu. Gurean dituzue bideoak ikusi ahal izateko bazer nolako nasmasa izan zen azken ordu horietan. Eguraldiak eutsi dion bitartean ordea ez da egonda zer ospatu, ekitaldia izan da igandeko protagonistetako bat. Bai, euri jasa itzela eta horren ondorioz aparkalekutzat ondutako zelaiak lokatzez bete dira eta bertatik ezin aterata geratu dira zenbait kotxe. Arberatze zileko udalerriko herritarrak traktore eta guzti bertaratu dira laguntza eskaini asmoz, 30 urteko ospakizunak borobil joan dira eta Euskal Herria zuzeneako giroak hala iradoki izan zuen. Kiroletan nabarmentzeko arraun kontuak ez usteko hori gabi hasi delako denboraldia Madrilene arraun lagunakek eta horiok eraman dutelako bandera etxera. Arraun lagunak izan da lehena, 12 segundoz ateraz hori eta 14 astillerori, San Juan laugarrena, eta Tolosaldea 5., 3. eta azken ziabogan balizan kateatuta geratu eta urrezko segundu batzuk galdu ondoren. Gizonezkoen estreinakoan ere, ez da ez ustekorik egon, Orio jaun eta jabe izan da Madrilgo uretan. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Berara eguraldiaren berri emango digu Iker Ibarluzea, biztan da azken egunetako berobolada hori, nolabait lasaitu zeigula, naiz eta berozapa horrek oraindik ere etxeak berotuta eduki. Zaloaga bestelakoan, trafikoari dagokionez, euri jasa handiak izan ditugu horrek eraginik izan aldu edo baldu errepidetan. Bai, badirudi prezipitazioek izan dutela eraginik Euskal Herriko errepideetan. Errepide bat itxi behar izan dutelako gaur goizean Andoainen, N bat errepidean 456 kilometroan Beasaingo norantza hartuta kamioi baten istripuagatik. Errepidea irekita dagoeneko, baina kontu zibili autopilaketak daudelako oraindik. Eta bestalde kotxe eta kamioi baten arteko istripua ere egonda Azortzi errepidean, 110 kilometroan Basaurin Galdakaoko norantzan. Eta bai, errepidea itxita, bi erregi itxita daude eta horren ondoriozko autopilaketak. Esan hiriburu eta momentu honetan epel xamar dagoela kontua, termometroa Baionan eta Donibane Garazin 20 gradu, Donostian 21, 18 berriz, Gasteiz eta Iruñean eta 19 Maulen eta Bilbon. Iker Ibarluzea. Giro motelarekin emango diogu hasiera asteari, baina orduek aurrera ginala argitzera egingo du. Goizean hodei asko agertuko da lurralde osoan, baina bereziki ipar isurian eta bertan hemenka zaparrada batzuk emango dira. Zaparrada gehien bat mendiguruetan emango dira eta ez dira oso indartsuak izango, baina tarteka bizi xamar botako du. Hala ere eguerdi alderako atertzera egingo du. Ego isuri aldean aldiz hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, baina goizean zehar pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira. Arratsalde partean ipar isurian hodeiak ostarte zabalekin tartekatuko dira eta giro argia izango da, naiz eta azken orduetan berriro ere hodeiak ugarituko diren. Ego isuri aldean aldiz eguraldi eguzkitsua izango da eguna amaitu bitarte. Ipar-haizea joko du egun guztian zehar eta arratsaldean bizitu egingo da, bereziki lurraldearen hegoaldean eta Nafarroa erdi eta hegoan bagurrinak bolada zakarrak utziko ditu. Temperatura minimoak behera egingo dute, 15 eta 21 gradu bitartean errendituz, maximoak antzeko jarraituko dute, Nafarroa erdi eta hegoan izan ezik, bertan behera egingo baitute. Ipar isurian, maximoak 22 eta 25 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isuri aldean aldiz 22 eta 29 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak, kostaldean eta Araba erdialdean emango dira, altuenak aldiz, Herriberan. 8 eta 9 minutu Joar Raizpurua teknikan has gaitezen. Informazioaren aria. Gaurkoan San Pedro eguna dugu eta etxean txikienak jadanik oporretan direlarik albiste goibelak asteburu honetan ailegatu zaizkigunak eta are gehiago
atzokoan, arrotasunaren eguna zen atzokoan dakizuenez, horren berri emango dizuegu segidan, izandako hitzartze eta mobilizazio ezberdinen kronika, baina Iruñean Zorigaiztoko albistea iritsi zitzaigun eguerdi parte horretan, horrelakoetan eta igande izanik eta eguraldi ona edukirik, jende asko zegoen kalean oraindik, eta Iruñeko Nabarreria kalea ere, normalean, baino jende gehiago agian. Bertan, zaborra biltzen ari zen kamioia katedraletik goiti bera etorri zen eta pertsona batzuk harrapatu zituen, hildako bat eta zauritu larriak momentu honetan. Lehen zantzuen arabera, kamioien galga sistemak huts egin duela da hipotesirik nagusien azaloa. Bai, esan duzu, oinatz, Iruñeko Aldezarreko Nabarreria kalea jendez lepo zegoen. Bat-batean, zaborra biltzen ari ziren langileak aldapan ibilgailua utzi, begira ontzi hartzera joan, eta kamioia goitik bera etorri zen zenbait lagun aurretik eramanaz. Kamioiaren azpian harrapatuta geratu zen hildako emakume gaztea. Nafarroako Gobernuaren Osasun Departamentuaren aburuz, 38 eta 30 urteko bi emakume Nafarroako Unibertsitate ospitalean daude ziuan politraumatismoekin. Gainera, ospitale horretan larrialdietan dago ere, 26 urteko beste emakume bat, hanka eta eskuetako ezurrak apurtuta dituelako, beste 29 urteko emakume bati alta eman diote kolpeen ondoren. Larrialdi zerbitzu guztiak joan ziren bertaratzokoan, udaltzaingoa, polizia, suhiltzaile eta ambulantziak eta gainera psikologoek bertan zeuden lagunak hartatu zituzen ere, antsietate krisiak jota zeudenak hartatzen beraz. Nabarreria kalean jaiegunetan eta ordu horretan jende asko egoten da. Eta arrotasunaren eguneko mobilizazioak zirela eta oraindik eta jende gehiago zegoen. Udaltzaingoak hartu du ikerketa bere gain. Habrá que averiguar si es un olvido del conductor o que ha fallado el freno de mano. Beraz, ikusiko dugu, ikerketa horrek zer ematen duen eta batez ere adi egongo gara, ospitalean dauden hoien bilakaera zer nolakoa den. Nafarroan geratuko gara eta Iruñerrian hain zuzen, dakizuenez Ezkabamendian sutea piztu zen pasaden ostegunean eta horren ondorioz ere larrialdi zerbitzuak horren bueltan izan dira, 7 helikoptero behar izan dituzte suak itzaltzeko lanetan, temperatura oso altuak izan ditugulako Euskal Herrian. Azken orduetan eta atzo arratsaldean behintzat, Nafarroko Gobernuko eta larrialdi zerbitzetakoak Ezkabarten bertan izan ziren eta basosuteak kontrolaturik dagoela adierazi zuten, ezetasunak eta euriak basohiltzaileen lana erraztu duten horabait. Ostegunean Ezkabarten hasitako basosutea kontrolpean dagoela jakinarazi zuen atzo Maria Txibite, Nafarroko Gobernuko lehendakariak. El incendio será por estabilizado. No hay en este momento frentes activos, aunque sí todavía tenemos puntos calientes cerca del perímetro. Por lo tanto, esto va a requerir que que sigan trabajando durante unos cuantos días más para que estos puntos calientes acaben de extinguirse totalmente. Euriteak eta temperatura jaitsi denez, Nafarroan ezarrita zeuden murrizketak kendu egin ditu gobernuak. Como bien habéis comprobado, pues tanto la situación de temperaturas y de humedad, no solo aquí en la parte del incendio, sino en el conjunto de Navarra, la verdad es que ha mejorado y por lo tanto desde ya mismo se levantan todas las restricciones que había tanto para labores agrícolas como forestales en el conjunto de la comunidad. Txibitek inplikatutako eragile guztien arteko koordinazio bikaina goraipatu du Ezkabarteko sutearen itzalketa lanetan. Sutea ostegun arratsaldean hasi zen eta 400 hektarea inguru erraditu. Dena dela ingurumeneko teknikariek une honetan mugatuta dagoen perimetroaren balorazioa egingo dute datozen egunetan. Landa eremua kiskali da eta ez da azpiegiturarik kaltetu. Anotzera doan Goitentzioko linean egin behar izan zen etena izan zen aipatu beharreko erakin bakarra, helikopteroak sua itzaltzeko lanetan aritu alizateko. Informazioaren aria. Eta orduek eta egunek aurrera egin ala, Venezuelan izandako lurrikara bikoitzen dimentsioa geroz eta gehiagoari gara ezagutzen, sekula historian izandako hori larriena dela diote bertako gobernutik. Momentuz zifrak edo zifra hauen atzean dauden dramak ditugu ahotan, lurrikaran hildakoak 1.450 baitira jadanik eta ziurrenik gehiago izango dira.
Datu hauek, azken datu hauek eman ditu Jorge Rodríguez Venezuelako parlamentuko presidenteak. La cifra de fallecidos llega a 1.450 personas. 3.150 personas se han reportado heridas en los hospitales de La Guaira y en los hospitales de los 7 estados donde hubo algún tipo de afectación. 12.721 personas damnificadas. Azaldu du 774 eraikin daudela kaltetuta edo kolapsatuta, 189 erabateko kalteak izan dituztela eta 585 kalte partzialak. Se han atendido, después de los 2 terremotos, 73.937 familias, se han distribuido 7.225.000 kilogramos de alimentos, se han distribuido también de forma directa 20.000 bolsas de comida, sobre todo en el estado La Guaira, y se han servido hasta el momento 222.147 platos de comida caliente. Nazioartetik iritsitako erreskate taldeen laguntza ere eskertu du. Ha aumentado el número de delegaciones internacionales en este momento y se lo agradecemos y se lo agradeceremos por siempre. 2.624 rescatistas extranjeros, 137 perros que son de singular ayuda en la búsqueda de personas con vida entre los escombros. Venezuelako presidente arduradun Delcy Rodríguez nazioarteko erreskatatzaiekin elkartu da eta alegina eta elkartasuna eskertu ditu. Hori da, kasu honetan elkartasuna eskertu ditu eta esandako, zifra 1.450 da, desagertuak askoz gehiago eta, bertara erreskate taldeak hurbiltzen ari dira eta mirari horietako ere ikusten ari gara, nolabait oraindik ere hondakinen azpitik, bizirik horren beste ordu pasa ondoren ateratzen dituzten hoiek. Eta hildakoetako bat dakigunez, izena bizena dituzte bakoitzak eta beste Euskal Herritar baten berri jaso dugu. Jon Sustatxe, 69 urteko ingeniari bilbotarra da hilik topatu dutenetako bat Venezuelan, gorpua La Guaira estatuan Goitibera etorritako eraikin baten hondakinen artean aurkitu dute. Bere familiak herritarren laguntza eskatu du, zenbait egunez, ura aurkitzen saiatzeko, eta etengabeko kontaktua izan dute erakundeekin. Sustatxa eraitsitako eraikinean zegoen Venezuelako kostaldea astindu eta kalte handiak eragin dituzten lurrikarak izan direnean. Haren senideek deia egunkarian adierazi dutenez, bere emaztea ilobarekin batera lurrikararen aurretik senide batengana atera ziren eraikinetik. Ingenieria izan zen lanbidez Sustatza eta Venezuelan aritu zen urte luzez lanean. Venezuelako lurrikaran alazne Solabarri eta Lezearen gorpua ere atera dute pasaren astean jakin genuenez, Maria del Coro Barriolak berriz desagerturik jarraitzen du. Informazioaren aria. Eta LGTBI Plus arrotasunaren eguneko mobilizazioak izan ziren atzo, Euskal Herriko herri eta hirietan, mobilizazio ezbernietan, bakoitzak hartu zuen bere leku eta gorputza, eta nolabait guztietan gogoan izan zituzten Stonewalleko mobilizazioa 1969koak, Tuterako koordinadora feministak 1969 antolaturiko lehen manifestazioa aipatu zuten, edota Francis urte horretan bertan Espainiako poliziak errenterian hildako transformista disidentea ekarri zituzten azalera. Kaleak bete ziren atzoko egunez Euskal Herrian eta ekainak 26 plataformak salatu duenez, diskurtso transbaztertzaileak ugaritzen ari dira, bai eskuinaren aldetik eta bai ustezko feministen aldetik erantzungo dugu. Arrotasuna borroka, aldarrikapena eta espazioen okupazioa izan zen eta izaten jarraitzen du. Antikapitalista, antifascista eta transfeminista da. Klasez, araindiko borroka antolatu baten alde. Milaka pertsonak parte hartu dute hiriburuetan LGTBIQ+ kolektiboaren eskubideak aldarrikatzeko egin diren manifestazioetan. Benetako berdintasuna eskatu, gorroto diskurtsoen gorakada salatu eta aniztasunaren arloan lortutako aurrerapenek mehatxatzen dituzten atzera pauso ez, ohartarazi dute. Askatasun egalak zabalduz
Eta San Ferminak ere ate joka ditugu, eta Iruñeko Peinen Federazioak asteburuan bere gaitzespena adierazi du uztailean 6an hasiko diren San Fermin jaietan gerta daitezkeen edozen eraso matxisten aurrean. Que las mujeres tenemos todo el derecho del mundo a no ser agredidas en ningún contexto ni de la fiesta ni de ningún otro tipo. Que cada uno y cada una pueda estar libre y participar desde su voluntad en las fiestas. Larun batean Iruñeko Peinen eguna ospatzeko antolatutako manifestazioan egin dituzte adierazpenok Federazioko presidente Raquel Arjolek eta presidente orde Rafa Gorriak. Azken honek gizon gisa autokritika eta erantzukizun hitz batzuk zabaldu nahi izan ditu. Esan du, indarkeria sexista ez dela soilik jasaten dutenen arazoa. Gizonen arazo zuzena ere badela luzaroa normalizatu edo isilarasi diren jokabideak, jarrerak eta konplizitatea zalantzan jarri behar ditugula. Horixe, bera nabarmendu du. Eta gaineratu du ez dela nahikoa erasoei uko egitea, baizik eta gizonek aktiboki parte hartu behar dutela, eta edozein jokabide sexista baztertu, gertatzen denean salatu, eta errespetuan eta berdintasunean oinarritutako harremanak eraikitzen lagundu. Peinen jarrerarekin bat egiteko eskatu diete herritar guztiei, eta baita jaietan parte hartzen dutenei zein hiria bisitatzen dutenei ere. Eta duela egun batzuk Santurtzin, udaltzaingoak taser pistola erabili eta handik gutxira hildako Ander gaztearen heriotza salatzeko mobilizazioa izan da Santurtzin. Herritarrak haserre batez ere Anderren heriotzagatik, baina oro har ere heriotza hau eragin zuen polizia indarkeriarekin. Asteazkenean hil zen 29 urteko gaztea, 2 egun lehenago udaltzaingoak taser pistola batekin eraso egin eta koman utzi ostean. Udaltzanei eta Santurtziko udalari beren erantzukizuna aitortu dezatela eskatzeko egin dute elkarretaratzea. Lagun batek hedabidei egindako adierazpenetan baieztatu duenez, Anderrek nahasmendu psikologikoak zituen, eskizofrenia hain zuzen ere. Udaltzainen beldurtzela egin zuen ies eta gizon heldu bati bastoiak kendu zion bere burua defendatu nahian. Horiek horrela polizia bortizki jazarri zitzaiola azpimarratu du, orduantxe kolpatu zuten taser pistolarekin. Salatu du 2 orduz utzi zutela lurrean konbultsionatzen iristen etzen ambulantzia baten zain. Le debieron de tirar al suelo con el taser, le dejaron convulsionando durante 2 horas en el suelo, esperando a la ambulancia, que no venía la ambulancia y no sé, ahí no vino nadie en ningún momento. Gertatutakoaren berri emateko egin zuen ostiralean agerraldia Imanol Urrutxua Santurtziko segurtasun zinegotziak. Ark baieztatu zuen poliziek taser pistolak erabili zituztela eta jarduteko era hori babestu zuen. Jakinarazi zuenez, barne ikerketa abiatu dute zer gertatu zenak argitzeko eta ikerketa hori amaitu arte gertatutakoa aurrez epai dezaken adierazpenik ez zuela egingo esan zuen, baina hala ere Urrutxuak nabarmendu zuen gazteak oldarkor jokatu zuela. Informazioaren aria. Nazioartera joko dugu, Estatu Batuetako eta Israelgo buruzagia gerra krimenengatik epaitzeko eskatu baitu Mojtaba Khamenei Irango goi liderrak. Azken orduetan Washingtonek eta Teheranek erasoak egin dizkiote elkarri, bien bitartean Hormuzko itsasartea da bi alden arteko diferentziarik handiena. Bai, pasaren urtean hasi ziren erasoengatik gerra krimenak egin dituztela Israelek eta Ameriketako Estatu Batuek uste du Irango Mojtaba Khamenei goi liderrak. Isa sare sozialean zabaldutako mezuan, Khamenek dio gizarte zibilaren kontrako erasoak ezin direla impunitatearekin geratu. Inposatutako gerra dela orain martxan dagoena uste du Khameneik, eta eskola bati eraso egin eta hildako 120 haurren kasua edota ospitaleen kontrako
oldarraldia aipatu ditu. Bere aita ere aipatu du mezu horretan, Ali Jamenei Ayatola. Israelek eta Ameriketako estatu batuek eraso horiek inolako lotsarik gabe aitortzen dituztela gehitu du. Bain zuzen, azken orduetan Irango 3 hiri erasotu ditu Washingtonek eta Teheranek Bahreinen eta Kuwaitan Ameriketako estatu batuak dituen baseak erasotu ditu. Irango atzerri ministroak pasaden ekainaren 17an sinatutako memoranduma betetzeko exijitu dio Trumpi eta Libanoko operazio militarra geldiarazteko. Israelek bere erasoarekin jarraitzen du Libanon. Gideon Sar atzerri ministro sionistak esan du Hizbularen desarmea beharrezkoa dela jadanik 4.200 libanoar hil ditu Israelek eta erasoak Palestinara zabaldu ditu. Azken orduetan 3 lagun hil eta 43 zauritu ditu eraso ezberdinetan. Eta Nayib Bukelek hautagaitza aurkeztu zuen atzokoan 2027ko hauteskundetara begira 3. agintaldia egin nahi du. Berrautaketa mugagabea onartzen duen konstituzio erreforma bat jarri baitu martxan. Bukelerekin batera Felix Ulloa presidenteak ere bere burua aurkeztu du hauteskunde berrietarako. Gehiengo askuratuz gero 3. urtez jarraian egongo dira Nuevas Ideas alderdiaren gidaritzapean. Beste behin hauteskundeak Nueva Ideasek irabaztea aurreikusi baita. Parlamentuak iaz onartu eta berretsi zituen zenbait artikuluren erreformak horrek nolabait Bukeleri bide ematen dio 3. legealdi batean aritzeko. Halaber erreformaren bidez hauteskundeak aurreratu egin dira 2027 hemendik aurrera agintaldiak 6 urtekoak izango direlako Hondurasen. Bestalde martxoaren 11an Amerikarteko giza eskubideen batzordeak El Salvadorreko gobernuari gizateriaren kontrako balizko hilketa leporatu zizkio. Txostena beste hilketak, desagerpenak eta torturak salatzen ditu. Ondoreztatu dute, 89.000 pertsona baino gehiago atxilotu dituztela nola nahi, 403 hilketa egon zirela kartzeletan 2008ko abuztuan 4 ume kartzeletan gainera. Eta 540 desagerketa kasu ere salatu dituzte 2025ko otsailera bitartean. Lehen bestalde eguraldia eta beroaldia aipatu dugu, amaitu dela esanaz, nolabait orain lurrak ere goxo hartuko duela, azken orduetako eurite hauek, lehenengo balantziak ere baitugu kasu honetan frantses estatuan, bertako agintarie, bero boladarekin lotutako biktimen inguruko lehen balantzea egin dute, eta hoi baino 1000 hildako gehiago zenbatu dituzte joan den asteazkenetik. Beroaldiaren eraginez hildakoen gehiengoak 75 urtetik gora ditu. Kalkulu hori egin dute ohiko zifrak beroaldiko hildakoen konpuruekin konparatuz eta 140 jatzi direla ondorioztatu du Frantziako Osasun Ministeritzak. Batik bat Parisko eskualdea, Euskal Herria barne hartzen duen Akitania berria, Bretainia, Normandia eta Loiran kolpatu du gehien beroaldiak. Ego Sudanek berriz ekaitz perfektu bat egin behar dio aurre. Krisi politikoa, gatazka armatua, bero izugarria eta eurite gutxiagok elikagaien segurtasun eza lerriogatu baitu. Nazio Batuen Erakundeak hartarazi duenez, egoera geroz eta okerragoa da. Gainera, krisi politikoa erabateko estatua porrotean dago konstituziorik gabeko hauteskundea dituzte joka eta milaka desplazaturi egin beharko dio aurre. Porrot egindako estatuekatako bat da Ego Sudan oposizioa, talde ezberdinak eta gobernua aurrez aurre daude eta erdian zibilak. Munduko herrialderik gazteena da Ego Sudan eta abenduan lehen hauteskundeak egin behar ditu. Kontua da konstituziorik ere ez duela eta udara etortzearekin bat egunerokoa erabat okertu zaie herritarrei. Klima larrialdia arazo nazionala da. Nazio Batuen Erakundeako hartarazi du temperaturak ohi baino altuagoak izan direla eta euriteak txikiagoak. Hala, uzta gutxi jasotzea espero dute eta horrek mundu mailako krisia eragingo duela uste du. Informazioaren aria. Arrosako zolan, kantu zirimolan, naiz eta telebistan ez gaituzten modan, Euskararen garra, lokarri azkarra, gau ilun honetako gure.
gure artizarra, zazpi orrangile sutsuka. Bueno, EHZ-etako abestia Arrosako zolan horixe. Atzokoan azkenean ekaitzak eztanda eginda amaitu behar izan zen. Nahi baino lehenxeago ordu batzuk lehenago EHZ jaialdiko 30. urte muga. Luze jodu euri jasak eta festivalak ezin izan zuen aurrera jarraitu. Eguraldiak eutsi zion bitartean baina egonda zer ospatu ekitaldia izan da igandeko protagonista. Bai, euri jasaren ondorioz aparkalekutzat ondutako zelaiak lokatzez bete dira eta bertatik ezin ateratak geratu dira zenbait kotxe. Pentsa, arberatze Silekoa udalerriko herritarrak traktore eta guzti bertaratu dira laguntza eskaini asmoz. Euskal Herria zuzenean jaialdiaren azken egunak baina izan du argitasunetik ere, 30. urteurreneko ospakizun ekitaldia izan da igandeko protagonista. Nahi digute, bihotz tabertute, gizaki klonikoak egin nahi gaitu. Oraitzapenetatik tiraka hasi dira, atzetik lehen bi aurkezleak, Argi Uturriaga eta Matxin Ordoile, auzolana batez ere balioan jarriz, mezu horretan egin dute azpimarra, etengabe sortzen diren oroitzapenak horixe dela, EHZ. Holtza gainetik igaro dira ere, Maris Urruti, Odei Barroso, Ana Jaunarena eta Salbat Altzugarai antolakuntzako kideak eta baita Xabi Solano eta Porrotxere. Bukaeran txupinazoa bota dute elkarrekin publikoak eta Porrotxek, eta Gora San Fermin oihuekin da Fermin Muguruza igo da holtzara Gora Herria abestera. Daiar Luset eta Oian Perez ere antolakuntzaren izenean hizketan azkenak, etorkizunari begira jarri dira, biharko EHZ-etako laguntzaileari zuzenduz. Festivala ez dela festivala soilik, herria egiteko modu bat dela. Ez izateko nostalgiarik geroaren nostalgia ez bada. Izan dadila beste 30 urtetan beraz. Kirol aria, naiz irratian. Kiroletara jotzeko tartea, 8:32 minutu, ezustekorik gabe hasi da Arraun denboraldia, Arraun lagunakek eta horiok eman dutelako bandera Madrildik etxera. Julen Egoiburu, kaixo egunon? Egunon, ohikoa ez egun paisaia izan du Arraun ligako lehen jardunaldiak aurtengoan, Madrilgo mendilerroan jokatu baita, binakako erlojupeko itxura izan du lasterketak. Arraun lagunak izan da lehena 12 segundo atera Zoriori eta 14 Astillerori, San Juan laugarren eta Tolosaldea 5., 3. eta azken Ziabogan balizan kateatuta geratu eta urrezko segundu batzuk galdu ondoren. EITBek bildu ditu arraunlarien adierazpenak, denboraldirako seguru eta indartsu Jule Arkotxa. Atzanian ikusi da bai hasiera temporada hasieran nun kokatu garin. Gure helburua hor goizan mantentzia da eta geure rekorrak batitzea bai, así que ondo. Gizonezkoen estreinakoan ere ez da ezustekorik egon. Orio Jaun eta Jabe izan da Madrilgo uretan, hanka onarekin hasi dutela denboraldia dio Gorka Aranberri patroiak. Aurrea biratu berdeu, mejoran segi berdeu, ondo hasi gea, temporada polita dijoa, oin arte indeuna bai, bale joigu, motxila ondo kargatzeko eta sentsazio onak hartzeko, baina ja serioa ja hasi da. Zierbena eta Donostiarra 2. eta 3. sailkatu dira aurrenez urren. Bizkaitarren eta Gipuzkoarren arteko aldea 4% izan da soilik. Bermeo bestalde 4. sailkatu da 10 segundoko zigorra jasota. Asier Zurinaga Bou Bizkaia ontziko patroiak irteeran estatxa heldu barik izan duelako. Pilotan berriz Javi Zabalak eskuratu du San Fermin torneoko finalerdietarako txartela. 12 eta 22 hartu du mendean Joseba Ezkurdia atzetik aurrera.
Bide erdian utzi du Ezkurdia Zabalak lau zenbakidun pilotarekin sekulako omina eginda. Mamuak azaleratu zaizkio arbizukoari. Halaxe onartu du ETB-ko kameren aurrean. Giro motelarekin emango diogu hasi. Javi Zabalak erakutsi zuen 4 eta erdikoan ere maila handia duela. Azken urte izugarria egiten ari da modalitate honetan. Iaz finalera iritsi zen Kaiolakoan, baita San Fermin torneoan ere. Aurten oraingoz final erdietarako urratsa egin du eta aurkariaren zain dago. Asteleen honetan jakingo du Altuna 3. edo Peio Etxeberria izango duen aurrean hurrengo partidan. Baikoren multzoan bestalde Laso eta Peña 2. jokatuko dituzte finalerdian. Finalerdiak ostiralean Donostiako Atanon. Eta amaitu da gizonezkoen munduko futbol txapelketako multzuen fasea eta dagoeneko zehaztuta daude final 16 kanporaketak. Ingalaterrak multzoko lidergoa ziurtatu du Panamaren aurka, huts eta 2 gaienduz eta Kroaziak eta Ganak ere garaipena lortu dute. Multzoan Kolonbiak lehen postua bukatu du, Portugal menderatuta eta jota multzoan Argentinak neurketa guztiak irabazita itxi du lehen fasea. Jordania menderatuta 1 eta 3. Lionel Messik historia egin du berriro, Argentinako kapitainak 19. gola sartu du munduko txapelketetan, txapelketako golegile nagusi gisa errekorra handituz. Jota multzoak ere berdinketa bat utzi du Algeriaren eta Austriaren artekoa, 3 eta 3. Final 16-etako kanporaketako lehen partiduan ere emaitza argia. Kanadak eramandu garaipena Hego Afrikaren aurka huts eta 1. Houstonen jokatuko dira gaur 2 partiduak, Brasil Japoniaren aurka 7 eta Alemania Paraguairen aurka 10:30. Azkenik esane, Urko Berradek brontzezko domina lortu duela errepideko txirrindularitzako Espainiako txapelketan Sabinan Igon. Lehen erasoen ostean txirrindulari batzuek tropelari ihes egin diote, eta Berrade, Igor Arrieta, Joan Bou, Joel Nikolau, Korka Sorrarain, Hector Alvarez eta Martel Kamprubi sartu dira talde horretan. Helmugara iristeko 20 kilometro falta zirenean, Berraderen mugimendu batek atzean utzi ditu Arrieta, Bou eta Hector Alvarez. Arrieta eta Bou ahalegin handia eginda erabat lehertu dira helmugarako 5 kilometro falta zirenean. Azkenen Marcel Kamprubi nagusitu da, Joel Nikolau izan da 2. eta Berrade osatu du podiuma brontze eskuratuta. Eskerrik asko Jurene, gero arte. Eskerrik asko. Burdindegi honek pintura makina tintometrikoak ditu nahieran eta pintura apaingarriko konponbide ugari. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdindegia, tresnak, laneko arropa, eraikuntza materialak. Bai, Alkainen! Aurtengo udan oporretara zurekin goaz, egin isele arpidetza naizen eta kabinako maleta bat edo motxila bat jasoko duzu opari. Ez galdu aukera, zoazen lekura zoazela, iraman naiz zurekin eta jaso une oro informazio fidagarriena. Kontsultatu baldintzak naiz.eusen. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eus helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Bikolpetxo maian ta bestela buruan kuleroko riak jantzi nire katza otxoan ta mirari edo maldiz izan zaren galdetzen dut
Horoskopoaria menegin ta mirari edo maldizio izan zaren galdetzen dute atzak gurutzatzen kaletik topatzen badugu elkar kato beltzak egingo dute negar gora begiren beste itxoiten sortea gortu nuen zuri begiren beste itxoiten nire sortea lapurtu eta eraman zenuen gora begiren beste itxoiten sortea gortu nuen zuri begiren beste itxoiten nire sortea lapurtu eta eraman zenuen gora begiren beste itxoiten sortea gortu nuen zuri begiren beste itxoiten nire sortea lapurtu eta eraman zenuen Jarraitu Naiz irratia sare sozialetan. Hartu zure mugikorra, tableta edo ordenagailua eta bilagaitzazu orain Twitter, Facebook zein podcast plataformetan. Musika saioak, pilulak, magazinak eta askoz ere gehiago topatuko dituzu gure podcasten artean. Eman atsegite Facebookeko orriari eta jarraitu Twitterren. Naiz irratia sare sozialetan. Informazioaren aria. Zortziak eta 42 minutu analisi maila zabalduko dugu ekinea Torra Sagasti filosofo eta kazetaria alboan. Kaixo egun honekin ezan mauz? Egunon guztioi, oso ondo. Bai, bueno, gaurkoan freskura honekin euria. oso ondo. Bueno, freskura ez dakit oso freskura den, Hogeita bi gradu. Bai, hori da. Bai, Garbine Biurrun, magistrato bestetik, kaixo egun zuri ere? Baintzuten da? Botoia sakatzeko tarte bat behar izaten du batzutan. Hor dago, joar teknikariak ikusten du edo esango digu zerbait, daukagunean. Hemen txebat. Hortxe zaude. Aitu naiz ni hitz egiten eta ez naiz batzen mikrofonoare. Egunon, Garbine. Ikurra sakatzen. Zer esan behar nuen. Bai, freskura, hau freskura da izan degunarekin alderatuta, ez da? Hori da, sargori dago. Gertatzen dena da, oraindik etxeak eta bero daude eta kostatzen zaie freskatzen, baino tira, nik uste dut berreskuratuko dugula gure ohiko ongizatea. Hori da. Bueno, esango diego entzuleari denboraldiko azkena dugula, azkar pasada, denboraldi ez dakizu ez dakite. Nik faltan botako zaitute, Garbine. Bai, baino, a ber, etorkizunak zer ekartzeigun. Bai. Asteleneko, bi asteko, bai. Asteleneko saioa nik ere bai faltan botako dut. Ados. Bueno, hori eskertzekoa da, eta eskerrak emateko era aprobetxatuko dugu nola, ez? Bueno, gaurkoan helduko diogun lehen gaia, pixka bat Santurtzin gertatu den horri, zuen iritzia jakin nahiko nuke, dakizunez gazte bat hiltzelako, duela gutxi, hildelako, udaltzainek taser pistola batekin tiro egin ondoren. Aserra piztu da nola bait bere lagunen eta herritarren artean, ez da zaloa, konta iguzu? Bai, hala da, asteburuan egin dute mobilizazioa udaltzainei eta Santurtziko udalari beren erantzukizuna aitortu dezatela eskatzeko. Lagun batek hedabidei egindako adierazpenetan baieztatu duenez, Anderrek nahasmendu psikologikoak zituen, eskizofrenia hain zuzen ere. Udaltzainen beldur zela egin zuen ies eta gizon heldu bati bastoiak kendu zion bere burua defendatu nahian. Horiek horrela, polizia bortizki jazarri zitzaiola azpimarratu du lagunak, orduan kolpatu zuten taser pistolarekin. Salatu du, 2 orduz utzi zutela lurrean konbultsionatzen, iristen etzen anbulantzia baten zain. Gertatutakoaren berri emateko egin zuen ostiralean agerraldia, Imanol Urrutsua Santurtziko segurtasun zinegotziak ark baieztatu zuen, poliziek taser pistola erabili zutela, eta jarduteko ere era hori babestu zuen, jakinarazi zuenaz barne ikerketa bat abiatu dute zer gertatu zen argitzeko, ikerketa hori amaitu arte gertatutakoa
aurrez epai dezakeen adierazpenik ez zuela egingo esan zuen, baina hala ere Urrutxuak nabarmendu zuen gazteak oldarkor jokatu zuela. Bueno, biztan da, ingurukoentzako albiste lazgarria eta horrek nola bultzatuta ere haserrea, kalera atera zutela Santurtzin ikusi ditugu mobilizazioa, justizia eskatuz edota bortizkeria poliziala salatuaz ez dakitekin alboan zaitu delako zurekin hasiko naiz. Atentzia gauz asko deitzen dute, baina, taser pistola beti ere, ezta, horrelako arma bat ez dena hilgarria edo dela aipatzen dute, eta ondoren hildakoak mai gainean ez da lehenengoa eta ez dirudi azkeneko izango denik. Deigarria egin zait eta, harrigarria eta beldurtzekoa baita ere, ezagit Santurtzeko udaltzaingoak zer egiten duen halako arma batzuk esku artean dituela, jakinda. Jaurlaritzak berak zehazki bizkor deritzon ertzaintzako talde bereziari bakarrik eskuragarri jartzen dion arma bat dela, eta kasu horretan ere dagoeneko erabilpenari lotutako heriotza bat baina gehiago mahai gainean badagoela, eta hori ere nolabait esaterren hizketa gai eta kezkarako puntu, kezka edo larritasunerako puntu, ezta? Halako azken batean polizia eredu jakin bati lotutako arma erabilera hau oso eztabaidagarria delako eta kasu honetan hilgarria, ezta? Azken batean indarkeriaren erabileraren nolabaiteko esklusibidadea dauka poliziak eta kasu honetan baita Santurtzeko udaltzaingoak ere taser pistola hauek erabiliaz eta oso deigarria da nola kasu honetan, familia bat txikitu duzu, lagun arte bat zalantzari gabe eta gizarteari begira zen nolako mezua uzten duzun, ez? Orain argitzeke zer gertatuko den. Atzo zoritxarrez esate baterako, ez? Iruñeko Zabor kamioiarekin gertatu zenarekin, inpaktua handia zen, ezta? Eta inpaktu handi horretan segituan udaltzaingoaren buruak Iruñetik esaten zuen, argitu beharko zela, langilearen negligentzia bat, edota nahi gabe gertatutako zerbait, giza hutsegite bat, edota makineriaren hutsegitea, ezta? Kasu honetan, ez dago, ez dakit matxura daukan kamioirik. Kasu honetan, langile publiko batek arma bat dauka eskuan eta erabili egin du. Eta erabilera horren ondorioz gazte baten gorpua daukagu mahai gainean, ezta? Ordan, hau nola kudeatzen da? Nola justifikatu dezakezu hau? Zoritxarrez, hau ezin da justifikatu, hori da ondorioa. Eta orduan, ze mezu usten dio gizarteari? Ezoiko jarrerak edo oldartzeko jarrera duen edonor taser pistola batekin erasotua izateko arriskuan dagoela kasu honetan Santurtzin baldin badago. Hau da, taser pistolen erabilerari dagokionean jarraibideak begiratzen baldin badituzue, hau bere garaian halako ikerketa bat egin nuen kazetari lan batean, eta oso deigarria da nola YouTubeen badituzue iragarkiak, taser pistolaren erabilera nolakoa den, azaltzen duten tutorialak, eta gero jarraibide horietan agertuko zaizkizu baita ere salbuespenak. Zentzu dira salbuespenak? Eritasun bat izan dezakena, bihotzeko arazoren bat, drogen eraginpean dagoena, bestelako eritasunen bat, zer gehiago, bazegoen zerrenda bat, hain luzea, esaten duzula, zein dago zerrenda honetatik salbuetsita? Zein dago prest taser pistola baten tiroa, edo bestera batera esan da deskarga jasateko? Nor dago prest horretarako? Ze gorputzek eutxiko dio hori? Haurdun dagoen persona bateko horri usten dio? Badakizu zer eritasun mota duen, bihotzeko arazorik ote duen? Taser pistolaren funtzioa bera eta filosofia berak ez dauka inolako zentzurik. Zuk bala bat botatzen baldin baduzu, izan foam ala bestelakoa badakizu zein den eragina. Eta gorputzaren atalaren arabera gainera, are gehiago. Orain, taser pistola baten eragina ezin da aurreikusi. Eta kasu honetan, niri personalki iruditzen zait, erantzuna edo erreakzioa gandu da, baina uste dut gertatutakoaren larritasunak daukan maila oso altukoa dela, eta kasu honetan bai instituzio zuzenek eta taser pistolaren edota oroar indarkeriaren erabileraren filosofia aztertzeko zoritxarrez beste kasularri bat mai gainean daukaguna, ezta? Hiritarrok jokabide ezberdinak izan ditzakegu, baina gogora dezagun segurtasun indarrak, polizia, barne, gu babesteko
daudela sortuak eta finantzatuak gu denon poltsikotik, gu babesteko. Naiz eta jarrera desegoki bat izan gu geu babesteko. Beraz, uste dut filosofia errotik bestera batera planteatu beharko litzatekeela, eta segurtasun edo polizia lanetan dabilenak ere, bere arrisku maila ere bere gain hartzen du berez, bai? Zuk gizarteari ongizate bat eskaintzeko ze badirudi, eta azken aldian hainbatetan zoritxarrez errepikatzen ari da, polizia sindikatuek segituan ateratzen dute agiri bat, eurak biktima bezala ateratz. Eta horrek ez dauka berez zentzurik, hasteko eta behin ikerketa bat iriki baldin badago ez luketelako ezer esan behar. Kasu honetan, kamioilariarekin gertatu den bezala Iruñan, ezta? Ez dut inolako sindikaturik ikusi, ez dakit zer esaten. Edota inor, ez dakit nori buruz, ez dakit zer bazterrak nahasten, ez? Beraz, uste dut, eta azken hitzak, behintzat lehen sarrera honetan, filosofia aldetik, poliziak indarkeria esklusiboki erabiltzearen ideia ez da zentzuzkoa eta ez dauka etorkizunik ez luke izan behar euskal gizartean, eta bigarrenik taser pistolena uste dut zoritxarrez urte gutxian eriotza gehiegi eta gorpu gehiegi daudela mahai gainean. Bueno, 2023an esanez, Santurtzin 2023 dutela, taser pistola. Hirugarrena zen orduan, 2023an, eta taser pistolak udaltzaingo harin zaten. Sestaon izan zen lehena, ondoren Basaurin, orduzkeroztik Bizkaian beste 6 ere gehitu dira, eta Donostian esaterako 2025an udaltzaingoak, 2025etik taser pistolak baditu. Garbine, ze hausnarketa egingo zenuke gaiaren bueltan. Bai, barkatu. Batetik, kasu zehatz honi buruz, Ander Gazte Santurtziar horren eriotzai buruz, gauza gutxi esateko daukat, esan nahi dut jakin beharko litzateke azkenean zein izan dan bere eriotzaren kausa, eta hori autopsiaren emaitza, nik behintzat ez dakit izan dan edo jakina ez den autopsiaren txostena, baina hori jakin beharko litzateke, baina tira, hori da kasua, baina taser pistola, badirudi zalantzarik gabe taser pistolaren erabilerak izan duela eragina, batez ere hor lurrean edo kalean gelditu zalako Ander eta gero babesa edo laguntza jasotzeko denbora alduze pasa zala, bero itezun, tira, hori ja ez dakit. Baina taser pistola, taser armei buruz nik uste dute badagoela zer hausnartu, ezta? Batetik, esaten da, taser pistola hauek edo arma hauek ez daukatela arriskurik, eta horregatikan erabiltzen dira hainbat udaletan, hainbat udaltzaingok erabiltzen dute, baina nik uste dut badaudela datuak hori ezeztatzen dutenak. Batetik, eta nik uste dut oso azpimarragarria dela, Nazio Batuen torturaren aurkako batzordeak, batzorde hau oso noski garrantzi handikoa da eta oso ondo konsideratuta dago, kritikatu izan du taser pistolak erabiltzea, batetik oso mingarria delako, jasotzen denen horrelako deskarga bat, tortura mota bat izan daitekeelako, odelako, eta baita ere, kasu batzutan eriotza eragin dezakeelako. Nik uste dut badirela arrazoi nahikoak taser pistolak ez erabiltzeko, edo normalean ez erabiltzeko. Bestetik, kasu batzutan esan dut eriotza eragin dezaketelako, eta eskatu du Nazio Batuen torturaren aurkako batzorde honek uko egitea pistola hauen erabilerari. Bestetik, datuak badaude baita ere, 2001an eta 2007 artean, bitarte horretan, pasadira ia 20 urte, edo 20 urte baino gehiago, bitarte horretan 260 pertsona hil ziren taser pistolen deskargak jasan eta gero. Beraz, nik uste dut badaudela datuak demostratzen edo frogatzen dutenak taser pistolak oso arriskutsuak izan daitezkela. Badakit erabiliko zirela milioia aldiz, milioiak eta milioiak, baino batzutan, ia 300 persona 6 urte horietan behintzat hil ziren taser pistolen erabilearengatik. Beraz, nik uste dut behintzat gure gertuko poliziak, bai udaltzaingok eta baita ere ertzaintzak berak,
berpensatu beharko lukete taser pistolen edo tasen arma hauek erabileraz. Hausnatu beharko litzateke hori, eta nik uste dut badaudela beste modu batzuk, beste tresna batzuk, beste gaitasun batzuk, poliziek euki beharko lituzkete baita ere, ez dakit, eukiko dituzte ez, detukatzen, baina behintzat beste bide batzuk, beste era batzuk eta beste tresna batzuk, aurre egiteko delitu gileei edo zein gatazka dela kalean horri aurre egiteko. Beraz, taser pistolak nik uste dut oso arriskutsuak direla eta sozialki ere oso komplikatua da hori azaltzea zergatikan oraindikan erabiltzen oraindik eta zergatikan batzuk, Donostian bezala, orain hasten diran edo orain berriki hasi diran erabiltzen. Bueno, ziur gai honi heldu beharko diogula zoritxarrez aurrerago ez badira bestelako neurriak hartzen. Minutu gutxi ditugu 9:00 eta beste gai bat ere ekarri behar dugu ona, elkarrezketa bat dugulako pendiente. Ura agentziak dakizue nola tratatzen dituen urak Araba Bizkaia eta Gipuzkoan. Bueno, badirudi susto dezente hartu dutela baserri inguruetan bizi diren batek baino gehiagok mendiko uraren erabileran kontrol sistemak ezer nahi bai ditu eta nolabait beraiek sortutako iturburu horietan ur kontagailua jarri nahi ditu eta askorei ere gutuna mehatxu gizan ere isuna etorriko zaielakoan etorri zaie kanon bat ordaintzeko eskatuaz. Bueno, gai ez gehiago jakiteko Naroa Irure Ene sindikatuko ordezkaria dugu gurean. Kaixo Naro, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, zer gertatzen da gutxi gora bera? Konta iguzu zer den hori, nolabait urte askotan baserrin edo baserri inguruko auzoetan esango dugu horrelako deposituak beraiek erekitakoetatik ura lortzen dute eta orain derrepentean ura joan da, ura agentzia eta hori pagatu behar dutela esanaz joan zaie edo? Bai, bueno, kontua da, baserri eta landa eremu praktikamente guztitan, daukela ura behaien baserritan, etxetan, terreno eta ikulutan, behaiekin indako lan guztiagatik, ez? Bai gaur egun indako lana, bai gurasoak, bai arbasoak, aitona monak indako lanagatik. Depositua bere jarri zituzten, tuberia, mantenimentua, matxura konpondu eta bar. Bere egunean indako inbertsio ekonomiko hori dana, behaien poltsikotik ordaindu dute, inork ez die zertan lagundu, lana beraiek egin dute, eta horri eskerra dake ura baserrietan. Orduan, jatorri dana hori kontutan hartu beharra dago. Ze pasatzen da? 2000 urtean Europan hasizala lege bat atera zuten, jakin nahi dutena Europa mailan ze ur kantidade dagon, zenbat kontsumitzen duen bakoitzak, batez ere klima aldaketa gero eta nabariagoa dalako, lehorteak gero eta maizago gertatzen dialako, zuteak eta bar. Orduan, lege horren jatorria kontutan hartuta, Eusko Jaurlaritzak atera ditu lege, errege dekretu eta orden ezberdinak, esanaz, kontabilizatu behar dela erabiltzen dueten ura. Eta horretarako, behaiek obligatzen edo derrigortzen dute kontagailua izeneko mekanismo bat jartzera. Kontagailu hori, baita ere, ez egiten dute titularra berak ordaintzia, baserritarak ordaintzia, baserritarak instalatzea, mantenimentua, matxura baldin badaude konpondu, eta bar. Eta hortaz aparte, kanon bat ordaintzera ere derrigortu nahi dituzte, zerga bat izango ditakena. Irakurri dudanez, okerrez banaiz, horrelako gutunak gailegatu zaizki ez da, erabiltzaile edo landa eremuko pertsona hauei. Bai, hori da, aziziren lehenengo gutuna 2021an iristen, baina maiztasun gehiokin 2025an. Gutun mota ezberdina daude, baina gutxi gora bera oinarri berdinekoak, mehatxuak, hau egiten ez baldin badezu isunak jarriko ditugu, eta bar. Eta gainera presio puntu ekstra bat, iturburu batetikan titular bat baino gehiago kardezak ura, baina agian titular batei iritsi zaio eskutitza, baina beste aldameneko titularari ez, orduan horrek presio gehigarri bat dakar, ez? Nahi iritsi zait eta beste ez, ostra. Igual bildura areagotu egiten da. Esan duzu 2021an iritsi zirela lehen gutunak, ondoriorik izan da momentuz, ala guztia gutun horretan geratu da? Ez, momentuz ondoriorik ez da egon, guk urakekin egin ditugu pare bat bilera, eta behaiek bileran ahoz esan zigutenen arabera, momentuz isunik ez dute jarriko. Baina, ahoz bilera baten komendatu zuten gauza bada. Egia da, momentuz ez dala isunik iritsi, baina, eskutitz bat jasotzen da, 15 egun dituzu papeleo egiteko. Ez badezu egiten, beste eskutitz bat iristen da, eta beste bat. Orduan azkenean, presioarenkin jende asko bai kontagailua jartzen hasita dago,
eta kanona ordaintzen ere bai. Asko ez, baina batzuk bai. Ados. Zuek ze mezu zabalduko zenieke, nola baite, egoera honetan daudenei? Egoera honetan daudenei, lehenik eta ari gara gu Gipuzkoa mailan bilera irekiak egiten sindikatutik, bai afiliatu direnak eta bai afiliatu ez direnak, ikusi dugulako, tema oso injustua dela, oso sensible dagoela jendea, eta batez ere, kontzientzia hori gizarteratzeko, ez? Bilera horietan esaten egia esplikatzen ari gara, guk egin dugun lan guztia, legeen interpretazioa, eta lan hildo ezberdin jarraitu ditzazkegun. Lan hildo ezberdin horien artean, ega salbuespen egoeraren bat adoki genezaken ordenaren barruan, ordena aldatu, gizartearekin guztiok bat egin da, dinamika ezberdinak landu, izan firma bilketa, mobilizazioak, bilerak, diputazioarekin, alderdi politikoekin, eta bar. Guzta baltzen ari garen mezua, eta batez ere, eta mendikan ere bai eskerrak eman nahiko nien, parte hartzen ari jende guztiari, bileretan jende pila bat ari da parte hartzen, eta sortzeko asmoa daukagu lantalde sendo bat, partaide alik eta jende gehienekin, herri guztietako ordezkariekin, Gipuzkoa mailan, eta elkarrekin, lan hildo zehazten joan, eta lantzen joateko. Horrekin geratuko gara, Naroa Irure, sindikatuko ordezkaria, eskerrik asko gurean izateagatik. Zuei, eskerrik asko. Goizeko 9:00 seinaleak entzun ditugu. Informazioaren aria, naiz irratia. Panamako auzitegi batek errudun jo ditu Eneritz Argintxona 30 urteko erandioarraren eriotzarekin lotuta atxilotutako bi gizonak. Epaimaiak hilketa eta lapurreta delituak leporatu dizkie. Zaloa Badiola, egunon. Egunon oinatz eta egunon entzule guztioi 2024ko uztailean hil zuten Argintxona Bocas del Toro eskualdean oporretan zegoela. Uztailaren 24an ikusi zuten azken aldiz eta 2 egun geroago ilotz bat topatu zuten hondartza batean eta egun batzuetara egiaztatu ahal izan zuten hildakoa emakume bizkaitarra zela. Ministerio Publikoak pasaden larunbatean sare sozialetan zabaldutako informazioaren arabera fiskaltzak frogatu du atxilotuetako batek matxete baten kirtenarekin jo zuela eta bigarrenak telefono mugikorra eta argazki kamera lapurtu zizkiola. Buruan jasotako kolpe baten ondorio ziltzela argitu zuen autopsiak alaba Panamako auzitegiak erruduntzat jo ditu atxilotutako 2 gizonezkoak. Hortxe beraz, azken orduko hori Argintxonaren auzian iritsi zaiguna. Bestalde gaur egunak eta goiza batez ere aktualitateari lotuta dakarrena, aletuko digu Iraia Kanbra, kaixo Iraia, egunon. Egunon oinat eta egunon entzuleak, ekainaren 29 den honetan politikarekin hasiz gaurko eguna, segurtasunaren arloan izango dira gaurko hitzordu nagusietako batzuk. Lehendakari Imanol Pradalesek segurtasun sailburu Bingen Zupiriarekin batera, ertzaintzak energia sektoreko enpresa batean eraso hibrido baten aurrean egingo duen simulakroa bertatik bertara jarraituko du. Bestalde Arnaldo Otegi Bilduko koordinatzaile nagusiak hitza hartuko du alderdiak ikasturte politikoaren amaiera gisa antolatutako ekitaldi batean sorturen egoitzan. Hezkuntza esparruan EHUren uda ikastaroetan genero identitateak hezkuntza sisteman txertatzeko gakoak eta familiei laguntzeko protokoloak izango dituzte aztergai. Osasungintzan Eusko Legebiltzarreko Osasun Batzordean iraungitako txertoen auzia izango dute hizpide. Bestalde Ana Ollo presidenteorde eta Memoria eta Bizikidetza Kanpoekintza eta Euskara kontseilariak gerra zibilean eraildako Ramon Bengarai, Dionisio Gutirrez eta Epifanio Osororen gorpuzkiak senidei emango dizkie. Eta Gasteizko Aldezarreko familia bat etxegabetzea arriskuan dago eta horren harira eskolak, guraso elkarteak eta auzoan bizi etxebizitza sindikatuak egoeraren berri eman eta etxegabetzea bertan behera uzteko exekituko dute. Ekonomia arloan Lithium enpresa txinatarra Nafarroako industria ekosisteman aurkeztuko da egingo duten ekitaldi batean. Ekitaldian foru gobernuko kideak, presidentea Yao Jing Txinak Espainian duen enbaxadorea eta konpainiako ordezkariak izango dira.
Kiroletan Donostiako Anetako ministadio berritua inauguratuko dute gaurkoan, futbolean klube munduko txapelketako final 16renetarako 3 neurketa jokatuko dituzte, tenisean berriz Wimbledon txapelketa hasiko da, pilotan San Fermin Lauterdiko txapelketako partida izango da Mungian, Altuna 3. eta Peio Etxebarriaren artean, eta erremontean aldiz erremontari txapelketako finala jokatuko dute, Aldabe eta Barrenetxe 4. Ansa 2. eta Zubiriren aurka. Eta amaitzeko kulturan Bilboko Arte Eder Museoaren berri irikeraren eta datozen hilabetetako egitarauaren aurkezpena egingo dute Madrilgo Reina Sofia Museoan oinatz. Eskerrik asko Iraia, gero arte. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepiden berri ezer baino lehen aipatu dituzu Zaloa puntu bat baino gehiago, ilarek eta istripuengatik baldintzatuta, oraingoan egoera nolakoa da? Berdintxu diraute Euskal Herriko errepideek, 2 puntu horietan autopilaketak eta errepide itxiak ditugu zehazki. N1 errepidean 456 kilometroan Andoainen istripua izan du. Gaur goizean kamioi batek errepidea zabalik dago, baina autopilaketak daude eta bestalde kotxe eta kamioi baten arteko istripua egonda ere, A8 errepidean 110 kilometroan Basaurin Galdakauko norantzan eta hemen ere autopilaketak ditugu. Eguraldira garpena jaso ezagun beraz, Iker Ibarluzea. Giro motelarekin emango diogu hasiera asteari, baina orduek aurrera ginala argitzera egingo du. Goizean hodei asko agertuko da lurralde osoan, baina bereziki ipar isurian eta bertan han-hemenka zaparrada batzuk emango dira. Zaparrada gehien bat mendiguruetan emango dira eta ez dira oso indartsuak izango, baina tarteka bizi xamar botako du. Hala ere eguerdi alderako atertzera egingo du. Hego isuri aldean aldiz hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, baina goizean zehar pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira. Arratsalde partean ipar isurian hodeiak ostarte zabalekin tartekatuko dira eta giro argia izango da, naiz eta azken orduetan berriro ere hodeiak ugarituko diren. Ego isuri aldean aldiz eguraldi eguzkitsua izango da eguna amaitu bitarte. Ipar-haizea joko du egun guztian zehar eta arratsaldean bizitu egingo da, bereziki lurraldearen hegoaldean eta Nafarroa erdi eta hegoan bagurrinak bolada zakarrak utziko ditu. Temperatura minimoek behera egingo dute, 15 eta 21 gradu bitartean errendituz, maximoak antzeko jarraituko dute, Nafarroa erdi eta hegoan izan ezik, bertan behera egingo baitute. Ipar isurian, maximoak 22 eta 25 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isuri aldean aldiz 22 eta 29 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak, kostaldean eta Araba erdialdean emango dira, altuenak aldiz, Herriberan. Informazioaren aria. Enpresa errotua eta konprometitua. Aberastau eta modu kolektiboan banatzen duen enpresa. Enpresa kooperatiboa da. Kolektiboa izatearen indarra. Kooperatiben nazioarteko eguna. Euskadiko kooperatiben goren kontseilua. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Lider Nando nauzue eta asteartero, arratsaldeko 7etan, saio berri bat izango dut naiz irratian. Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lider Nandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7etan, naiz irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Informazioaren aria, naiz irratian. Eguneko elkarrizketa dugu hemen eta hala gaur Pilar Garaialde egiari zorreko kidea. Pilar, kaixo egunon.
Bueno, pasaden astean, joan zineten Gasteizko parlamentura, hango presidente Bakartxo Tejeiriarekin, horrelako eskariak egin zenizkioten, hori berehala aipatuko dugu, baina lehenik eta behin, pasaden ostirala nahi justu, tortura biktima babesteko nazioarteko eguna zela eta Esteban Muruetagoiena, Bertzungo mediku izan zena, estatuko indarkeria biktima bezala aitortu zen. Ze balorazio egingo zenuke gaiaren inguruan, Pilar? Bai, aldeko txostena dago, Esteban Muruetagoienari buruzkoa. Noski, beharrezkoa dira horrelako aitortzak, ez? Estebanena da kasoetako bat, ez? Tamarari asko sufritzea tokatu zaio. Tortura jasatzen duen inguru guztiari gertatzen zaion zerbait da baita ere. Eta noski posten gara, eta justu txostenaren berri izatea ekainaren 26 batean, bihurtzen du gaia baita ere unkigarrian, ez? Bai. Esan dugu, ezta, Gasteizko parlamentura jo zen utela, nolabait estatuko biktimak aitortzeko epea zabaltzeko eskatu diozue batetik, eta bestetik, araua berritzea, nolabait balorazioko batzordean dauden adituek, gai honetan eskatzen duten moduan. Zer da zehazki gertatzen ari dena? Alegia, epe bat zabaldu zen, hor baloraziorako pertsona batzuk aurkeztu ziren, epe hori zen, eta orain zuek hori da eskatzen duzuena, zabaltzea epe hori jendea gehiago aurkezteko, bestelako hatz bat emateko gai honi? Hori bakarrik ez. Kontutan eduki behar da, 12/2016 legeak hartzen ditula 1969tik 1989 bitartekoak. Bai? Zuzeneko urraketa gaina, zeharkakoak ez ditu hartzen. Eta egontzan dekretu bat baita ere hartzen zituenak 60tik 1989 bitartekoak. Vale. Baina 12/2016 horrek hartzen du hori. Esan duzu bezala, epea oso motza izan zen, legearen berri zabaltzeko zailtasunak egontzien eta etzen iritsileko askotara. Bazegoen baita ere, alako mesfidantzan bat, esatea, guk berriro lehen planora ekarriko dugu sufrimentu hori, nola baite tapiatxo batekin gorde duguna gure barruan, bizi ahal izateko, eta beretan balioko du ez du horrek, dana juntatzen zen. Baita ere, EPEA egontzen zabelik 2019tik 2021 batera bitartean. Tartean, pandemia egontzelako, hasiera baten aurreikusita zio baino, EPEA pikin gehiago jarri zitzaion, baina oso epe motza da. Orduan, epe hori zabaltzea eskatzen dugu, baina baita ere eskatzen duguna da, egon diren urraketak 60tik 60 urtetik, gaurdainoko danak, hartuko dituen lege bat izatea. Orduan, erreforma importante bat eskatzen diogu legeari. Eta adituek gomendio mordo bat eman dituzte urte hauetan zehar, eta haienak txertatzea ere bai. Baina, baita ere, zeharkako urraketak jaso ditzala lege horrek. Eta zeharkako urraketak esaten dugunean, garbien ikusten dana da dispersion kasuan. Kontutan eduki behar dugu, gobernuak hartu zula salbuespenezko espetxe politika bat jarri zuela abian, horrek dispersioa eragin zuela, eta horrekin presoek, familikoek eta lagunek ikusteko eskubidea, eta familiko eta lagunekok preso ikusteko eskubidea beti alizateko, sekulako kilometro pilak egin behar izaten zituztela. Eta horren ondorioz, badira 16 lagun hiltzirenak, zaurituak eta gauza gehiago. Eta adibidez, urraketa garbia bada, urraketa hori ez dago jasota. Eta orduan hori jasotzea ere eskatzen dugu. Beraz, batetiken, lehengo legeak hartzen zituen 69-80 hartzen zituen hoiek epea zabalagoa behar dute, baina eskatzen dugu, batetiken, hor sartuko zitezkenei epea zabaltzea eskarak egin alizateko, baina jaso dezala 60tik gaurdainokoa. Milaka die 1989tik ona, milaka die biktimak. Eta hoi edanak daude erabat legearen eremu eta babesetikan kanpo. Eta horiek hartu behar dira. Ezken nahi baldin bada nazioarteko parametroetan, baina gutxienez egotea, aldaketa hori beharrezkoa da. Uste dut, datuak ere aipatu zen dituztela, aipatu duzun epe horretan, 2 urteko epe horietan, aurkeztutako eskariak 711 izan zirela, eta 400 izan direla aitortuak. Horrek esan nahi du,
erdie eta pixka bat gehiago bakarrik daudela aitortuta. Eta 2021 bukatu zen EPEA aurkezteko, eta 2026an gaude. Orduan, 5 urte hauetan, hori, gaur egun, eta gero Maria Jesus San Josek berrituzun konpromesua baliabide gehiago jartzeko, eta hori, eta horten, zenbaki gehiago esatuko dira, baina alare, jende asko gelituko da, oraindik aitortu gabe. Laren bakarrik. Guk zabaldu dugu jakinik epez kanpo daudela, hasi gara eskaerak jasotzen. Eta gaur daño, 4-5 hilabetean, 500 jaso ditugu. Hilero, jungo gea, sortaka aurkezten. Eske, milaka die lagunak, pentsa, bakarrik, Ibakek egintzun ikerketan, 4.000 baziren, ikerketa hor barruan sartu zirenak, 4.000 baziren tortura jasandakoak. Eta ez da torturakoak bakarrik, eske daude beste urrak eta asko oraindik zehatzeko daudenak, ez da. Orduan, horrek ematen du pixka bat idea ze dimensiotako gaietaz ari garan. Hori, oraindik dimentsioa bera ez dagoela hartuta bere horretan, ez da? Hori da. Esaletzen duzu. Zenolako harrera, kasu honetan, Tejeraren partetik, pentsatzen dut gai hau lantzen ari zarete momentuan ere, harremanak izango dituzuela, justizia sailburua aipatu duzulako eta beste, zenolako harremana espero duzu, zenolako erantzuna honek izango du erantzunik edo? Gaur daño ikusten dugunakin, harrera ona ikusten dugu. Bakartxo Tejeriak errespetu osoz, begirune guztiz, entzuketa aktiboan oso ondo jaso gintun, eta eskertu gaude, oso ondo. Beraz, zuen esperoa da, kasu honetan indarkeria guzti horiek zabaltzeko beste epe bat zabaltzea, eta zuen joango zarete orain, gutxinaka biltzen, eta epe hori zabaltzen denean aurkeztuko dituzue? Ari gara jada aurkezten, baita ere parlamentariak ikusi dezaten hau estela dozen erdi bat lagunen kontu bat, eta esaten dizut, 4 hilabete eskasen 500 jaso ditugu, baina milaka dira, eta jasotzen jarraituko gea, eta hilero aurkezten jarraituko dugu. Eta ez da bakarrik epea zabaltzea, epea esan nahi dut aurkezteko epea, baizik eta urraketen esparru temporala, nola baita esateko, gomendioak, eta zuzenekoak ez diren delituak ere jasotzea, hori guztia eskatzen dugu, bai? Eta, horretarako behar da lege aldatu, eta lege aldatzeko legebiltzarrak egin behar du. Eta horretarako, alderdiek kompromiso bakarrik ez, baizik eta gero, horta jarri behar dira. Gauza asko kiko dituzte egunerokoan, baina horta jarri behar dira baita ere. Eta egiten ari garan guzti hau da, baita ere, bereiek ikus dezaten zertarainokoa dan egoera. Ados. Biktimen partetik edo zuengana eskariak aurkeztera joan diren biktimen partetik, zenolako iritziak jasotzen dituzu? Pentsatzen dut, pertsona bakoitza mundu bada, baina beharra dute, sentitzen dute behar hori, aitortuak izateko, txosten baten jasotzeko edo prozesu egiteko? Beharra dute eta eskubidea dute. Eta biktima guztiek dugu eskubidea memoriarako, egiarako, erreparaziorako, eta gaina honek danak, ekartzen du ez errepikatzeko bermerako behar dan elementuetako bada, bai? Zeren, klaro, tortura ere ez da izan polizi baten beroaldi bat. Ez, sistema oso bat, makineria oso bat egon da. Eta hori agerian jartzen du, orain egiten ari garran lanketa honek, eta gaina horrekin bukatu behar da, hori suntxitu behar da. Eta orduan, biktimok dugu eskubidea memoriarako, egiarako, erreparaziorako, eta ez errepikatzeko bermerako. Zabalduko diet ere tertuliak idei, beraien iritzia edo ekarpenak egiteko aukera bakartxo Tejeriarekin elkartu ondoren pasaden asteazkenean, ekin ez dakit zerbait galetuko ote zenioken, edo hausnarketaren bat gai honen bueltan egin ote zenuken. Bai, batetik hausnarketa eta galdera ere luzatuko diot. Nik uste dut Eusko Legebiltzarrak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Legebiltzarrak zen Nafarroakoak bere bidea ere badarama, eta esan beharra dago, behintzat lerroburuetan Nafarroako Legebiltzarra tortura kasuen aitortzan eta horretan egiten ari den ibilbidean, hainbat lerroburutan ikusten dugula, eta tarteka ere, izena-bizenak ere publikatzen direla, aitortza horien ibilbidea nolabait publikoki erakusten, ez? Akaso, Gasteizko Legebiltzarrak etxeko lan batzuk badauzka, eta begirunez hartzearekin batera,
alako iniziatiba politikoa ere beharko luke, eta horretan Legebiltzarreko buruak ardura bat badauka. Ze, zoritxarrez, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, Legebiltzarra askotan bigarren plano batean geratzen da, eta lehendakaritza da, nolabait, batuta politikoa daramana. Baina Legebiltzarra da azken batean, euskal gizartearen zati handi bati lotutako lege horiek arautu beharko lituzkena, eta kasu honetan, memoria eta aitortzaren ibilbide horretan, etxeko lanak egon badaude. Zergatik, errelatoaz eta memoriaz hitz egiten hasten garenean, edota zoritxarrez hezkuntza mailan apenas hartatzen ez denean, ikuspegiak izan behar du erabatekoa, eta ahalik eta objektiboena, ez da. Eta zentzu horretan, euskal gizarteak torturarekin pairatu duena ezikusitzat ustea oso larria da, eta gainera hutsegite handi bat memoria ariketari, ez da? Aitortza eta erreparazio horri ere bidea sikiera zabaltzeko, ez? Gerora norberak ere erabakiko du, ea erreparaziorik behar duen, nahi duen, edo indarrik baute duen horretarako, ez da? Ze torturaz ari garenean, norberak bere zuaitz genealogikoa etxean aztertzen baldin badu, eta gerra garaira ez gara joango, baina joaten hasi ezkero, aitonamonak, gurasoak, ingurua, bikotekideak, senideak, kuadrilakideak, eta tortura nolabait oso sustraituta egon den indarkeria zuzenekoa eta zuria ere izan da, ze torturaren beldurpean bizi izan dira hemen belaunaldiak, ez dezagun ahaztu, eta badirudi nolabait torturaren auzia bazterrean ustea edo ez oso lehen plano batean eroso zaiela zenbait zuri politikoki errelatoa josterako orduan, ez da? Ze hori mai gainean jartzerakoan bizi izan dugun gatazkaren alde hainbat oso modu gordinan mai gainean jartzen zaizkizu, eta gainera estatu eta instituzio publikoen esku hartze zuzenarekin eta modu sistematikoan, ezta? Orduan, lehen aipatzen genuen taser pistolen erabilera eta bar, azken batean, biolentziaren erabilera hori estatuak sistematikoki darabilenean, torturan plasmatu izan da, eta hori gizarte oso bat, nolabait, mendean edukitzeko tresna bat izan da, tresna polizial, politiko eta mediatikoa inkluso, ez? Orduan, nire hausnarketa hau botata, nolabait mai gainean jarriaz milaka horiek eta modu zurian ere torturak utzi duen arrasto hori, ez? Osea, uste dut, jendarte osoak bizi izan duela, zeharka bada ere torturaren errealitate hori eta presentzia hori, ez? Eta beldur hori. Izan komisaldegitik edo eta bestela ere segurtasun indarren esku goiti bera txikitzeko arrisku horrekin, ezta. Orduan, hausnarketa hori mai gainean jarrita, galdera ere luzatu nahiko nioke eta pixka bat teknikoki, ez? Kasu hauetan aipatu duzu zeharkakoak nolabait edo zeharkako delitu edo zeharka sufritutakoak nolabait ez direla aitortzen edo behintzat lehentasuna izan dela nolabait lehen planuko kasuekin, baina aipatu izan duzu, bitan aipatu duzu, zeharkakoekin, zeharkako delitu horiekin, zertaz ari gara eta zer espero barko genuke edo ze bide iritzi duzu izan barko lukela. Zeharkako aipatu dut, legeak ez dulako jasotzen, supuesto hori. Legeak ez du jasotzen zeharkako urraketarik. Eta bada garaia horiek ere kontuten ekoitzekoa. Zeharkako urraketak zeintzuk lirakete? Dispersioa. Osea, dispersioan ondorioz, hil diren lagun eta familiarrak, adibidez. Eta da, adibide garbiena. Estatuak hartzen du, gobernuek hartzen dute, erabaki bat, gaina horrek bere momentun babes asko eukizitun, alderdi askoren babes eukizuen. Dispersio politika horrek, ez da? Zeren, preso horiek, alako jarrera bat hartzen ez balin bazuten, dispersioa zeukaten. Eta dispersio horrek, salbuespeneko espetxe politika horrek, zekarren, familikok eta lagunek, ez dakin oraino, desplazatu beharra, preso hori bisitatzeko. Eta bidean izan die istripuak. Istripu horren ondorioz, izan die hildakoak 16. Izan die zauritu mordo bat. Izan die umeek preso hoien semeek eta alabak motxila duten ume horiek, asteburuero, beren eguneroko bizitza
beste laguntxoak zemakiten bizitza hori egite izan ez dutenik, zeren asteburu joten zitzaien bere gurasoak bisitatzen. Adibidez. Orduan, zeharkakoak horregatik badu bere garrantzia, gaina ez dauka nahiko bizibiliadek. Horrekin ez kendu nahi inundikan ere torturaren larritasunez, tortura ez dago zuzenduta informazio bat jasotzera. Soilik. Gaina, agian informazioa jasotzeko ez da torturatu behar. Ez da beharrik. Da, gizarte osoari egiten zaion kalte bat, jakinik, horrekin zenbat beldur, zenbat ondorio ditun. Oso konstiente izan da. Hor 40 urtetik gorakoak direla motxiladun aurro horiek, hori ere aintzat hartzekoa da. Ze badirudi aurretaz ari garela, aurro horiek 40 urtetik gora dauzkate, ez? Hori ere oso deigarria da, ez? Tamaina, ez? Tamaina edo neurtzen hasteko, ez? Claro. Leister egingo dia 25 urte, bi lagun hil zirela, basora luzekoa, eta beste izate zei barkoa, Leister dia 25 urte, bi lagun hil zirela. Bueno, une hartaia bazien 11 hildakoak. Eta gero, zaintza asko egin delako, eta hor daude furgoneta horiek, mirentxu horiek, ez? Horrek gauza asko egin zitun, baina horrek ez dukantzen inundiken ere ardura. Ardura larria. Hor lehen ekine momentu batean, Iruñeko parlamentoa aipatu du eta Gasteizkoarekin. Badakit askotan konparaketak ez direla egin behar, eta bakoitza duela bere ritmoa, eta bakoitza duela bere testu ingurua. Baina gauza batzuk agian esatea, ez da txarra jabetzeko. Kontuten euki behar da, egiari sortu zen 2012an, orduan etzegoen ezer. Dekretu bat egon zen 2015an, Gipuzkoara Bizkaian, gero 2016an Gipuzkoara eta Bizkaian 12 lege hori, eta Nafarroak 2019an egiten da. Agian, baita ere horrek laguntze dizu, gero aterako dan, badaukezu aurrerakin hori, ez da? Agian, ez dakit ziur. Baina Nafarroak hartzen ditu 50 gaurdainokoak. Bai. Nafarroko legeak zeharkakoak ez ditu hartzen, zuzenekoa bakarrik hartzen ditu. Baina, eta bai, martxa polite daramala aitortzak egiten. Horrenik asko falta dira, baina bai, martxa ona darama. Orduan, Nafarrokari begiratu behar diogu handiken gauzonak baita ere kontuten ekutzeko, begiratu behar diogu eta begiratu behar diote parlamentariek legea egiteko garaian. Baina, hori hobetu behar da, eta sartu behar dira, zeharkakok, eta ez diet beste garrantziak gendu nahi, baina, hori, kontuten euki behar dira gomendioak, legeari falta zizkion gomendu guztiak kontuten euki dutela, epeak zabalagoak izan behar da daukete, lege horrek ez luke eperik euki behar eskaerak aurkezteko. Ez luke euki behar. Zeren, uste zerbait aipatu dezula, edo, bintzat, aipagarria da, tortura jasandun batek, kaltea handia jaso du, eta horrekin nola bizitzen ikasi du, eta berri hori dana lehen planora ekartzea eta zehatzea, ez da erresa. Eta demorak behar ditu. Eta gaur egun eskaera pilo badauzkagu, baina badakigu zenbait oraindik ez dala gai. Osea, ez da brausta baten iteko. Pako Etxeberriak egin zuen, institutok egin zuen hartan ere zenbat geratuko ziren kanpoan ez zuelako bere zauria agian atera nahi, eta horrelako kasuak zientoka izango dira. Bai, nik oso gertutik ezagutzen ditut, eta batzuk gerogo egin dute, eta beste batzuk oraindik ezin dute. Eta beldurra ere hor daukate, ez zurbunean sartuta, ez da esatea guen, ni ikusiko bainin dute kontatzen zer egin zidaten, agian nire gana etorriko dira berriro, osea, beldur hori gelitu zaienak ere badaude. Era askotakok, bai. Bai, Garbina hortzaudela aprobetxatuko dugu, zerbait nahiko zenuke gehitu, galdetu, aurrera. Barkatu. Bai, nik uste dute oraindik ez dugula egin, orokorrean, ez da politikoki, ez da erakundeetan ere, hausnarketa orokorra hemen gertatutakoaz. Nik uste dut hori falta dela. Eta dauzkagula sakabanatuta baita ere, eta desberdin juta, giza eskubideen aurkako edo giza eskubideen urraketak, sufrimenduak, eta oraindik dauzkagu konpartimentatuta.
eta hemen egondan mina, egondan sufrimena izan dela oso orokorra, oso zabala eta alde guztietatik edo alde askotatik etorrita. Bueno, nik uste dut lehen dekretua izan zala 2012an, ez da, Pilar? 2012ko 107 dekretua izan zala, oso mugatua, eta gero, bueno, etorri zan lege hau, 2016ko 12 legea da, 2016koa da. Uztailak 28koa, eta indarrean sartu zen irailaren 11ean. Zalantzarik gabe, lege guztikin edo arau guztiekin gertatzen den moduan, lege hori martxan jartzen da, praktikan jartzen da, eta praktika horren edo martxa horren esperientzia edo eskarmentuaz baliatuta, legearen berrikuntzak edo eska daitezke eta oso zilegi da, eta gaina badaukagu bide bat eginda eta balorazio batzordeak ere egindako aitortzak, baina ez bakarrik hori, baizik eta bere balorazio kritiko orokorra. Nik uste dut horri erantzuen egin behar zaiola, eta Pilarrek esan duenez, sailburuak, San Jose sailburuak, justizia sailburuak, eta baita Tejeria Eusko Legebiltzarren presidenteak horrela azalduta, behar bada, abiatuko da zera lege hau berritzeko bidea, eta nik uste dut ona izango dela, nik uste dut ona dela, baina aitortuta daude 1960tik ona biktimak, legean azaltzen dira beste erabatea, baina azaltzen dira eta aipatzen dira, eta lege horren 2016ko xedapen gehigarriek aitortzen dituzte baita ere biktima horiek. Beste gauza bat da, erreklamatzeko zepek dauden eta ze erantzuna ematen zaien biktima horiei. Eta zeharkako indarkeriaz edo zeharkako giza eskubideen urraketetaz nik uste dut ez dut ezer parekatu nahi, ez dut ezer alderatu nahi. Bakarrikan jarriko dut mahai gainean beste esperientzia bat, beste sufrimendu bat. Esaten da adibidez, espetxe politikaren nik sakabanak eta ez dut erabili nahi, baina urrunketaren ondorioz egondan sufrimendua, bai gaina, trafiko istripuak, baina baita ere, sufrimendua berak, ez da. Baina, adibidez, hemen ere ez dira aitortzen mehatxupean bizi diren personen sufrimendua, hori ez da aitortzen, ez da aitortu. Ez da aitortzen ez da ere bizkarzainekin bizi izan diren personak, horien sufrimendua, ez da aitortzen mehatxupean bizkarzainekin eta alde egin behar zutenen sufrimendua, haien seme-alaben, gurasoen, aitonamonen, lagunen eta barren sufrimendua. Hori ere ez dago aitortuta, legez esan nahi dut, ez dago aitortuta, ez dago aitortzarik. Ez da izan erreparaziorik, eta esaten dut, ez dut alderatu nahi, baino bai bakarrik esan, badaudela sufrimenduak oraindikan aitortuta ez dauden, behar bezala aitortuta ez daudenak. Eta ez dakit merezi duen, edo ez, edo nahikoa izango litzateken aitortza orokor batekin. Horrela usten dut. Eta hori galdetun, hori izango litzateke nolabait esateko nire galdera Pilar Garaialderi. Eta kaixo, Pilar, ez zaituta agurtu. Kaixo, Garbiña, egunon. Nolabait konpartimentatutako indarkeriaz hitz egiten zuelako, eta pixka bat, kasu horretan orokortasun bat edo aipatzen zuen, lege gerizpe bat, edo ez dakit nola ikusten duzun hori. Agian hemen zabaldu nahi da beste debate bat, eta da zer dan estatuaren violentzia, izan lehike, debate bat izan lehike, eta ez dut uste orain unea denik, zer dan violentzia estatuarena, eta zer dan erantzunoizko violentzia. Orduan, hor ez dut sartu nahi eta ez nahi sartuko. Baina, hori, orduan, ez da alderatu nahi, baina alderatzen da, eta, badakit, Garbiña, zuri asko tokatu zitzaizula, eta... Ez naiz nitazari, Pilar, ez naiz nitazari. Vale. Eta, baina, estatuak, eragindako violentzia, finantziatutako talde parapolizialak edo paramilitarrek,
beraiek bere strukturatatik egindako violentzia urraketa denak aitortu beharra daude. Eta ezin da ukatu, sakabanak eta ditu dispersioak erakarri duen giza eskubide urraketa, ezin da ukatu. Eta ez dago jasota legean, eta jaso behar da. Hor, ez dago inungo dudarik. Eta hori esaten du kontundentzia guztiarekin. Eta ez dut beste gai batzun debatea irikin nahi. Iritzi zeitaralako ez dala ez gunea eta ez momentua. Bueno, hortxe beraz, ekarri dugu, baina, aipatu dugu, ezta, nolabait urratsa hau egiteko batetik epeak zabaltzeko eta legearen erreforma beharko zenuketela, eta, kasu honetan, alderdi politikoena, ezta? Bai, gertatu. Bai, baita ere, Garbine, ulertu dizut, 70 enoneako, osea, 79 bitarteko gaitortuta daudela, nik esan dut 2015, agian 2012 izango zen, baleike, nik adin badauket eta gauz batzutan, deskuidok izaten ditut. Baina, funtzioan 107 dekretu hori, horretaz ari nintzen, bai, eta horrek eukizun urtebeteko EPEA zeak aurkezteko, eta hor jende asko gelitu zen, aurkezteko gaitasunik gabe, eperi gabe, gauz asko gatiken aurkeztu gabe. Eta 79-tik 89-ko asko ere bai. Eta orduan ere eskatzen dugu erreforma honetan, jaso ditzala, epe hori dana, 70-tik gaurdainokoak hartu ditzala. Hori eskatzen da. Kasu honetan, pixka bat amaitzearen Pilar, aipatu duzu, oraindik ere eskaerak jasotzen ari zaretela, eta etorriko dira atzetik, falta direlako asko. Ez zuen gana jotzea izango litzateke, kasu hori zuzenen? Bai, eta gainea, hemendik nire gonbitea edo nire deia edo animatu nahi, urreketa jasen ditu duztenak, baina bideo honetan baita ere, asko hil dira. Dano daukagun horbait, oso gertukoa, sekulako jasatnakoa eta jailda dagoena. Orduan, haien zenitartekoek, izan bikotea, izan etxekoren bat, izan zea, aurkeztu ditzake baita ere, burraketa horiek aitortuak izan ditzaten. Eta pres gaude, gauzanetako laguntzeko. Eta tortura jasadan dutenen kasuan, ez diegu eskatuko errelato oso bat egin dezaten. Badaukago prestatuta, ondo pentsatuta, ondo aztertuta, ondo landutako zehatxo bat, ez? Nun, horiek erantzun eta kokatzen dan bere urreketazien izan dan. Eta gainantzekotako ere, pres gaude laguntzeko, eskuzabal, ateak zabali ditugu baita ere, eta animatu nahi ditugu, bai. Momentuz, aurkezten kongo hilero, sortaka, eta jasoko dute, notifikazio bat egon esaten zaien, epezkanpo zaude, eske legea momentu ondan ala dagoelako, eta hori erantzun behar duelako. Baina txosten horiek ez dira zakarretara butako, horiek hor gordeko dira, eta legea aldatzen denean eta epeak zabaltzen direnean, ordun martxan jarriko dira. Ordun, ez da izango alperrikako lana. Osea, ez dute berriro, gero lege aldatzen denean da, epea zabaltzen diren berriro eskaera egin berko. Oain egiten duten horrek balioko du. Pilar Garaialde, eskerrik asko guren izateagatik. Zuei eskerrik asko. Garbine eta zuri agurtuko zaitugu, tenore duzulako uste du joateko, udara ona pasa ezazula. Urrengo irailean, urrengo kurtsuan berriz egon gora elkarrekin. Bale, 7 minutu bat, badozkate oraindik, baino, bai. Bale, ados, nahi baduzu itxarren eta... Laurden gutxira arte. Urrengo gaiarekin sartuko zaitugu. Eskerrik asko, bai. Baino isildik egongo naiz, bai.
minutu edo 19 minutu beki esan da 10etarako eta bueno, Pilar Garaialde Egiarizorreko ordezkaria agurtuta. Azken gaia ekarriko dugu eta bueno, gaurkotasun agian bihar gehiago hartuko du, baina bueno, urte osoan zehar hitz egiteko afera bat ere bada, bihar San Martzial eguna delako eta Irunen berriz ere beste urte batez bi alarde ikusiko ditugulako, emakumea soilik kantinera gisa onartzen dituenak gainontzeko baztertuz eta beste alardea edonork parte har dezakena. Bueno, urte asko dira, aldaketaren bat edo beste egonda, baina momentuz gaiak horretan jarraitzen du. Garbine, agurtu baino lehen, gai honetaz galdetu nahiko nizuke, aurtengoan nola ikusten duzun eta zer aipatuko zenuken? Barkatu despistatuta neon momentu honetan, ia izten, baina alardeari buruz galdetu diaz, ez da? Nahiko nuke azken iritzia jaso zure agurtu. Ez dakit aurtengo zen olako aldaketak dauden egia esan, baina iruditze zait behar dana da aldaketa orokorra, oinarrizko, funtsezko aldaketa, eta da bakarrik egotea alarde publiko bat, udalak sustatutakoa, eta ez egoterea besterik ezin da onartu gure kaletan, Irungo kaletan kasuan, bihar, ezin da onartu alarde bat, festa bat, desfile bat, non diskriminatzen diran emakumezkoak. Hori ez da onargarria, deitzen zaiola edozein modutan, eta nik uste dut, babes osoa kendu behar zaiola, babes publiko osoa kendu behar zaiola, instituzionala, olako desfile bati, olako alardeari, hori ez dalako festa igarotzeko modu onargarria. Eta besterik ez, eta esate dizuete, ez dakit zer aldaketak dauden, baina nik uste dut, ez dagoela hirugarren biderik festa disfrutatzeko. Hau ez da, esaten den moduan, batzuk ulertzen dute festa ojaia erabatea, beste batzu beste erabatea, bueno, norberak ulertuko du nahi duen moduan, baina festa ulertzeko modu bakarra da, eta da ez diskriminatzailea izanik. Horrekin garatuko gara, Garbine oraingoan bai, ongi pasa udara, eta berdin, disfrutatu, hori da, deskansatu, eta nahi dezuena egin. Oso aholku onak, Garbine. Berdin ondo izan. Bueno, ekina hor beste aurtengo nobedaderik ote den edo ez aipatzen zuen, alkate aldatu zen, joan zen Santano eta etorri ziren besteak, baina hor aldarrikatzen den kontuetako bat, berriz ere atzo elkarrezketa bat irakurri nuen eta udalak har dezala bere gain alardearen antolakuntza eta horrek ere lege aplikatu eta bestelako gauza batzuk kenduko ote zituen, aldarriak hortxe daude, baina egia da biharkoan berriz ere azken urtetako joera ikusiko dugula. Joera edo agian aldatzen ari da, ikusiko dugu bakotxean zenbat jende dagoen eta batzuk baikor ere badira, belaunaldi berria sartzearekin batera, batzuk gutxiago, bestea gehiago direla, eta horrek hartzen duen zilegitasuna eta beste, zer esango zenuke ekinean? Batetik jabetzen ari naizela adinan aurrera goazela, ezta? Eta 30 urte erraz esaten da, edo irakurri, baina ariketa egiten hasita 1996. Eta gainera kontua aurretiaz bazetorren, ezta? 1996, ez dakit, entzuten ari direnen perfila, ari naiz alako marrazten saiatzen, jaio gabe hainbat, edo eta dagoeneko adin edo helduaroan, gazte ginen beste batzuk, eta gogoan dut nola garai hartan institutuan geure talde feminista antolatu genuela, eta beste talde feministekin koordinatuta aritzen ginen, egizanekin tartean, eta nola okurritu zitzaigun pankarta handi bat egin autobusan sartu, eta 16 urte eskasekin, 15-16 urterekin, kasu honetan Hondarribiara joatea, ez? Eta geure amak konstiente ziren egoeraz, eta hurrengo autobusan joan ziren, zer gertatuko zitzaigun kezkatuta, ezta? Hau kontatzen hasita, ematen du dokumental bateko edo fikzio baten atal batez, eta zer topatu genuen, bada, nik ezin nuen sinetxi, zen nik ordura arte bizi izan dituen, ez dakite, polizia kargak, espetxeko eriotzak, lagunen tortura kasuak, atxilotzeak, ez zitzean burutik pasare egin, ezin nuen sinetxi, nola ustez egunerokoan parean izan ditzakezun bizilagunak,
halako indarkeria eta gorrotoarekin parean dagoena txikitzeko preste egotea, ez? Zerbait irrazionala bezala, baina benetan gertatzen ari zena, ez? Eta emakumeenganako gorroto hori, ez? Misoginia politiko hutsa, herriko jauntxo batzuen agintepean, ez? Eta hori Hondarribiari buruz hizketan, eta zer esan, Iruni buruz, ez? Hiri modernoa, muga kidea, alkate sozialista, orain Madrilen dabilela oso progrea, itxuraz, ez? Baina oso deigarria da, nola, Irundik kanpo oso politikari aurrerakoiak diren horiek, Irunen, edota Hondarribien, ze adore gutxi izan duten euren karguari zegokion ardura hartzeko, eta publikoki gauzak bestera batera aitortzeko. Ze hemen aitortu eta erreparatzeko asko dago, ez ezagun ahaztu, sare sozialetan aurkituko dituzu badaude Instagram kontu ezberdinak esate baterako, eta oso bideo eta argile interesgarriak daude, pixka bat kontatzen, ez? Hamarkada guzti hauetan, nolabait, modu positiboan esan da ere, esaldi bat hiltzatuta geratu zait goizean, esanaz, kuadrillarik gabe geratu ziren horiek eta beste kuadrilla bat egiteko aukera izan zutenak, ez? Antolatutako emakume eta gizonek baita ere, eskubide berdintasunen alde lerratu eta posizionatu ziren hiritar horiek nolabait elkar babestu eta zaindu behar izan zutelako, eta zer esanik ez aurren kasuan, ez? Ze puntutaraino iritsi ziren halako jazarpenak, ez? Moving, bullying, halako kontuak aipatzen ditugula, kaso alardearekin kontzeptu bat ere sortu beharko litzateke fenomeno honek hamarkada guzti hauetan egin duena nolabait azaltzeko, ez? Eta azken batean jendartearen zati handiegi batek nolabaiteko ardura zuzena izan da, ez? Eta ordan pixka bat galdera horri nolabait erantzunez, auzi publikoa da erabat, niri berdin zait elkarte bat den antolatzen duena, edo bi, edo bost. Ez da zuzenean udalak antolatu behar duen baizik eta auzi publiko bat dela eta eskubide oinarrizkoak ezin direla urratu. Inondik inora, baina badirudi hau gertatzen utzi dela bozkak galtzearen beldurrantza, deserosotasun politiko edo adore gabeziaren ondorio, nolabaiteko hegemonia baten parte izatearen eta masa horren burutzagi politiko izatearen prezioa pagatzeko prest horrela ere jokatu dutelako alkatek bata bestaren atzetik, eta ez alkatek bakarrik, udal gobernuek oroar, eta ez dakite gehiegi ez nuke luzatu nahi, baina personalki ere, profesionalki tokatu zaidanetan kazetari bezala lanera joatea, batetik, edota komunikazio lanetan aritzean ere instituzio publikoetarako, esate baterako Gipuzkoako Foru Aldundian, oso deigarria egiten zitzaidan kudeaketa bera zeinen zaila zen. Zuk ahaldun nagusia udal batera bisitan edota presentzialki joaten dela jakinarazten duzunean, protokolo bat betetzen da. Baina Irun eta Hondarribian ez da inoiz izan bat ere erraza hori betetzea, eta hori berez instituzioen arteko harreman protokolario legezko eta arruntaren baitan dijoa, ez? Ez da inoiz sekula izan, eta jarrera aktiboa izan dute, esate baterako Irun eta Hondarribiako udalek eurek urteetan posizio bat izan dute, emakumei bidea erraztu ez diena, eta gainera, emakumei babesa emateko prestiren instituzioei ere eragozpena jarri dizkiete, ez? Eta emakundek ere horretan lekukotza zuzenare badauka. Beraz, aldaketa garaia izan daitekeela, konponbidean egon daitekeela, ala bedi, eta uste dut zorionez, eta horregatik orain nijoa irakurketa positibora, zorionez, uste dut jendarteak badaukala, ez? Joera hori pentsamendu zabalduaren, ez? Lerratze hori, bai? Erosotasuna, edota beldurra, bueno, hor komponente ezberdinak daude, ez? Ni sinetxitan nago eta pentsatu nahi dut, bai Irun eta bai Hondarribian, egondo direla jauntxo batzuk, jauntxo diot, azkenean botere postuetan lobby ezberdinak beti daude, eta zoritxarrez gizonezkoak dira asko, emakumezkoak ere bai, baina normalki gizonen agintepean dauden lobbyak izaten dira ere kasu honetan. Sinetxitan nago eta pentsatu nahi dut bai Irun eta bai Hondarribian, benetan
jendartearen zati handienak ez duela defendatuko, babestuko emakumen urratze gehiagorik. Baina, hain gaizki kudeatu da guztia, ikuspegi juridikotik, instituzioen aldetik, nez eta salbuespenak egon, zoritxarrez hain gaizki kudeatu da hauzia, non zauri edo arrakala hori gehiegi sakonduen eta orain pixkanaka argizpiak izan arren, kosta egingo da, baina sinetxitan nago jendartaren zati handienak hori babestuko lukela. Eta bestela, egia da, emakumezkoak bigarren mailako izaten segitzen dugula, zoritxarrez, eta hori egituraz konponbidean jartzea oraindik ere atzera ez egitearen mesedetan behintzat aurrera egiteko oraindik ere asko dagoela egiteko, baina kontxo, uste dut hauek izan direla bi zauri handi euskal jendartean markatuta daudenak, bi puntu beltz eta konponbidea behin betikoa eta erabatekoa barko lukeena erdibideko planik gabe. Baten du, generazioak aldatu ala, ez da ipatu duzu, eske, kontua da, 30 urte pasa direla, eta 30 urtetik berako asko daudela, alardean parte hartzen, eta agian, ematen diela horrek ere, beste modu batean parte hartzeko, askeago parte hartzeko, eta zilegitasun gehiagoz, lehen baino gehiagoz, parte hartzeko aukera, ez dakit generazio berriak aldatuko duten politikoki, edo ikusiko da, kopuruak askotan, buelta ematen dutenean edo. Biharrea gazte horiek, gazte indar horiek eta animatuz besteak ere, ikusiko dugu. Pentsatzen dute biharkoan alarde horien indarra. Bai, eta gainera badu gerora puntu positibo bat, ez da. Bai. Uste dut oso jendarte aktiboak direla. Eta ez dagoela nolabait zoritxarrez posizionatu egin bar izan du jendarte osoak, ez da. Orduan, alde positibo bat hildu dizaiogun eta bada jendarte aktiboa badirela, konstiente gizartea ez bakarrik Irun edo Hondarribian atzerakoia dela, eta oso fundamentalista izan daitekeela, eta oso matxista eta misogenoa, eta hori ez da soilik bi hiri horietan. Hor gertatu egin zen, Sumendi bi atera eta gertatu egin zen, baina nolabait uste dut eredu ere badirela, halako gatazkari nolabait bueltan maten ari baldin badira, eta belaunaldi berriek hortan lekuko hartu dutela, nik uste dut begibistakoa dela, izan bedi eta ospa dezatela, asko izango dute, baina hori esfile eta ze interes horretan parte hartzeko batira. Ni Donosti hartu da naiz, Tolosaldean jaioa izan arren, eta tira, danborra da oso presente dago gure familian, eta dagoena da, ez? Pentsa, Donostian mantendu izan balitz, bere garaian emakumeek alardean egin zuten bezalaxe, Donostian emakume batzuk gauza bera egin zuten, eta pentsa, gaur egun oraindik ere puntu horretan geunde, ez? Pena bat da, baina, segi dizatela aurrera, eta gogoko izan ala ez, izan dadila alarde hori benetan unibertsala eta eskubide guztien bermea daukana ez. Bihar 7:30 da alarde baztertzailea ateratzeakoa, beranduxeago bestea, eta hemen ere, gai hori tertuliara ekarriko dugu, 5 minutu 10 ekine, hementxe utziko dugu, eta, agurtuko zaitugu. Ikasturte berrian iraila astearekin bat, berriz ere elkartuko gara estudioan. Bai, alaxe, faltan botako dut irratia, baina udako porraldia ere, ez da, zuk ere ondo hartuko duzu, ez da? Gustera. Eta, ala ere hitz positibo batzuekin, ez? Ondo pasa ezatela bihar, irundar guztiek, eta ziur Irun, hortzadarrez betetako Irun bat, egon da beti eta egongo da. Hori ez da sekula zalantzan izango, eta ez dakit zu parranda egiteko tardeiz hartu duzun inoiz, San Martzialetan. Bai, familian gaudut eta, zesango dizut. Ni joan izan naizenetan, benetan ikaragarri ondo pasa dut, eta azen olako giroa, beraz. Gonbitea baita ere, alduenak eta tartea duenak bertatik pasatzeko ze oso ederra da Irun eta jendarte ederra dauka. 10:00 berriz itzuliko gara informazioa berritzeko. Hitz berdeak, Jose Azurmendi.
Ez dut sekula hitz egin, Fito Rodríguez. Ez dut sekula hitz egin nire minaren haundia. Beste munduko abaitut eta bertsoen etzaia. Alferrik egin dut halako bertsoaldia. Ez dut sekula hitz egin nire minaren egia. Eta badut kantzantzioa arimaren barrenean, lorrastun ezin jasana, nire begion gainean. Betiko loa nahi nuke presentearen atean, nire gelatik kanpora gau da nik hau idaztean. Gau da nik hau idaztean, nekearen marea gora. Erreka otoitz kesua, be hortatik angora. Gizona bizi da baina beharraren ariora. Eta naiz gizona, zauriturik dagona, duena zartaturik gogoaren sakona. Torturatu azken gabeak bihurtuta zentona, eta hala ere bulartzu, zeren eta jaio nintzen euskalduna. Herri madarikatu santuan jaioa, herri ez duenean fede abaroa. Zeruak behar duta bere berdugoa, herritar labean kontentu kizkaltzen da fraile franziskanoa. Herri triste honen seme tristeago, eta tormentu biren bildotzago. Besterik ezinda, kantatu beharko neronen penari, nire burutapen berri emateko. Eta hau idaztean, egundurik dago, handia dugu ba, gaua nola ez den bihurtu gauago. Susa argitaletxeak Jose Azurmendiren heriotzaren ostean argitaratutako Hitz berdeak audio liburutik. Larun bat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi, eta 2 orduz Euskal klasikorik onenak. Naiz irratian, Euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Goizeko 10 puntuan ongi etorri Venezuelan izandako lurrikararen ondoren milaka pertsonek hondakinen azpian jarraitzen dute oraindik zenbait iturriren aburuz desagertuen konpurua 50.000 iriz daiteke naiz eta datu hori ez den ofiziala. Iraia Kanbra, kaixo egunon. Egunon oinat eta egunon entzuleak. Lurrikara gertatu eta 4 egunera erreskate taldeek bizirik atera dituzte hainbat pertsona tartean adin txikiko haur batzuk. Hala ere denborak aurrera egin ala bizirik dauden pertsonak aurkitzeko aukerak gero eta txikiagoak dira. Kalte handienak La Guaira estatuan izan dira Caracasen ondoko eskualdean. Bertan, Venezuelako suhiltzaileekin batera, estatu batuetako Peruko, El Salvadorreko, Alemaniako eta Suitzako erreskate taldeak ari dira lanean. Biktimen kopuruari dagokionez, gobernuaren azken datuen arabera gutxienez 1.500 pertsona hil dira eta 3.150 zauritu daude. Horrez gain azken orduetan 33 pertsona bizirik erreskatatu dituztela jakinarazi dute, naiz eta ez dituzten xehetasun gehiago eman.
Eta Javier Milei Argentinako presidentaren gertukoenetakoa izan den Manuel Adornik dimisioa aurkeztu du. Gobernuko kabinete burua izan da azken hilabetetan, baina ustelkeria salaketek eragindako krisiaren ondorioz kargua utzi behar izan du. Azken 4 hilabetetan Adorni luxuzko gastuengatik eta ustezko legez kanpoko aberasteagatik ikertzen ari ziren. Haren ondarearen inguruko zalantzak gero eta handiagoak izan dira eta azkenean Mileik bere gobernuko kargurik garrantzitsuenetako batetik kentzea erabaki du. 46 urteko Adorni ekonomia arloko kazetari gisa egin zen ezagun. Adornik behin eta berriz ukatu du deliturik egin izana. No cometí ningún delito. Orain kabinete buru berria Diego Santillini izango da, orain arte barne ministro izan dena. Esperientzia handiko politikaria da eta Mauricio Macri presidente ohiaren gertukoa izan zen urte luzez. Eta Panamako auzitegi batek errudun jo ditu 30 urteko Eneritz Argitxona Erandioarraren heriotzarekin lotuta atxilotutako 2 gizonak. Epaimahaiak hilketa eta lapurreta delituak leporatu dizkie. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan nabarmentzeko jazorarik ez, baina kontu zibili errepidean eguraldi honekin. Eta eguraldiaren nondik norakoak jakiteko xetasun guztiak Iker Luzeak. Giro motelarekin emango diogu hasiera asteari, baina orduek aurrera ginala argitzera egingo du. Goizean hodei asko agertuko da lurralde osoan, baina bereziki ipar isurian eta bertan hemenka zaparrada batzuk emango dira. Zaparrada gehien bat mendinguruetan emango dira eta ez dira oso indartsuak izango, baina tarteka bizi xamar botako du. Hala ere eguerdi alderako atertzera egingo du. Hego isuri aldean aldiz hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, baina goizean zehar pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira. Arratsalde partean ipar isurian hodeiak ostarte zabalekin tartekatuko dira eta giro argia izango da, naiz eta azken orduetan berriro ere hodeiak ugarituko diren. Ego isuri aldean aldiz eguraldi eguzkitsua izango da eguna amaitu bitarte. Ipar-haizea joko du egun guztian zehar eta arratsaldean bizitu egingo da, bereziki lurraldearen hegoaldean eta Nafarroa erdi eta hegoan bagurrinak bolada zakarrak utziko ditu. Temperatura minimoek behera egingo dute, 15 eta 21 gradu bitartean errendituz, maximoak antzeko jarraituko dute, Nafarroa erdi eta hegoan izan ezik, bertan behera egingo baitute. Ipar isurian, maximoak 22 eta 25 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isuri aldean aldiz 22 eta 29 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak, kostaldean eta Araba erdialdean emango dira, altuenak aldiz Herriberan. Hau guztiak eta gehiago eguardian ordu batetan albistegi nagusia horretik 12etan ere Ireia Kamra eskerrik asko. Gero arte. Eta segidan bigarren kafeako lagunak agurtuko ditugu, haiek hartuko dutelako oraintxe bertan. Gure testigoa, Goiuri, Inigo, kaixo, egunon? Egunon, bai. Zer moduz ongi? Ongi, azken asteko, txampa honen hasierari du. Hia da. Erdi, ez, pixka bat ritmoa jaisteko, ez, edo? Ni nabaritzen dut, ja, albistea gutxiago. Arrastaka eta goxo egingo dugun astea. Jolasak, edukietan ere pixka bat, beste giro batzutan ere ibiliko gara astean zehar, baina, gogoz pixka bat, turzaliak garenok, nolabait txaketa bat kendu eta bestea jartzeko, zer esango dizu. Eta gaur zer izango duzu? Venezuela begira jarriko gara, Goiuri. Bai, Save the Children erakunderekin, euskal erakunde asko daude Venezuelan laguntza ematen, eta horietako bat da Save the Children, eta bertako pilarrekin hitz egingo dugu, azaltzeko nola lagundu dezakegun, zer egin dezakegun, eta zein den egoera antxe lehen lerrotik. Lander Kornago ere etorriko da, udako produktuak eta errezetak elkarbanatuko ditu gurekin, denboraldiko azken kolaborazioa izango da Landerrena, eta gu prest gaude, sukaldean ikasitakoa martxan jartzeko. Hori da, eta udararako errezeta batzuko lan nolabait barneratzeko. June Romatetek ere LGTBIQ+ kolektiboaren inguruko erreportajea prestatu du, atzoko eguna ardatz, eta hainbat militanteren ahotsak eta bilduta, maite dutak, eta uste dut horrekin osatuko ditugula. Puripurian tartea egin. Telesai eta pelikula gomendatzeko? Bete duzu, Bai, egia esan bi ordu bisi-bisiak, hain erlaxatuta eta hain arrastak azkenean ez da joango astea. Ez, uste dut ez. Horixe, gero segidan hartuko duzuela testigua eta bihar berriz ere elkartuko gara. Gero arte. Osondo eskerrik asko Oñatz. 10:05 minutu beraz esandakoa bigarren kafeako lagunei emango diegu orainkoan pasoa eta gero ni bihar goizeko 6etan informazioaren ariaren lehenarian itzuliko gara ongizan bihar arte. Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.